aintzinean Loja Zaldunbide eta Gibeletik Kajol Ibar, Loja Zaldunbide itxasuaja, eta Kajol Ibar Espeletaja, eta lehen tantoa berdeen zat izan da, eta hor ikuste zen bezala besoaren aldetik dominatzen nahi dira berdeak, baina erantzuna ajunt ona dute gujiak, are, Kajol Ibar jairez. Magina ere taulata gero, Lora Zaldunbide sartzena, baina paleta onkitzen du, eta Magina bimuju eman ondotik, taula ukandu, eta Kajol palet iten du, Magina taulatzen du biziki ongi. Hare, erdian usten du pilota hori Kajolek, Magina gondu denbora taulatzeko, eta biziki ongi egiten du. Airez sartzen da Kajol, Magina eskuinean tiratzen, izan eguntza, baina, eta ez Kajol justu labur izan da pilota hori biltzeko, Maginak biziki ongi osatu du tanto hori, taula luze batzuen ondotik, ikusi du ziloa eskuin aldean, eta tiratu du biziki ongi, marratik biziki biajoita mar zentimetrotan, eta tantoa reositu du. Zigarri untsa eta Maginak badu esperientzia, prefosta gaiten hina deja, itxasuko giberekoa gazte zera, eta ikusiko bi pare hoietak zunigan enden lehen mailat, anartian bai gorriarek bi puntu eta itxasuarek esperantza mementoko, bena, sartuko dia hoike bai partidan, anartian tanto eder bat, edo luze bat abiatzen da, paret egin duak Maginak, ederki sailat buz, leirek, untsa elkitzen leirerik gaik, berriz, paret eginen du. Maginak tiatzen, izkimutzirat, peko paretipi, eta tantua, hiugeren tantua, zinez edera Magina ezen Gibeletik zaharrek segik hiu, txasuarek esperantza. Bai, eskimotza biziki ongi tiatia, Loja Zaldunbide hor zen, segitu zen biziki ongi, baina gelditua pilota hori eta ezin bildu. Erran duzu bezala, Kajol itxasko Gibelaria 17 urte baizik eta ez ditu, baina seur da bere hitza izan duela eramaiteko atxalde honetan. Ea, erdian usten du pilota hori aldiz. Taula, luze bat Maginaren partetik. Entzuten duzi, pelota hoi gogor. Ez du, ekartzen. Pelota gogor, hotz da, egun itxasun lehen hotzak, eta ageida, pelota ez da haina eza behotzen, behoketa hun bat egin die, bena, gogor, mementun pelota hoi, itxasua rentako heldu bada gogorago, lau eta huts, bai gorriarrak aintzinean, leire irigara abiatzen da. Noa txakatuko du, paret eginen du. Eta ere eskartuko da. Bara. Airez behiz tiratzen du, baina Kajol segitu zin. Airez Loja eta taularen bidez. Askartu da Airez. Aire behiz Loja. Magina ere esertzen da, eta Kajoli usten dako pumpea eta gero inkatzen du, baina taula. Ai, eta altxatu du, Bai, lehen utxa, Maginaren partetik atxalde honetan, orain arte berak besoaren aldetik dominatzen zuen gain hartu zuen junt, eta gogian lehen tantoa. Hoida, etxekuen lehen tantoa garen dugu, balaki badakizie, trinket eder berri hau itxasundera, eta sake eder bat taulaiki, pumpe bat Maginak, ezen jartzen aidez. Eskuin, Lora Zaldunbidek taulatik elkitzen da, aire berriz. Ale leirentako pelota edera, sailat buz, paretipi. Ta ongi segitia. Karolek, iskina. Maginak ederki ekartan. Lucia. Maite du eskuineko pareta hoi Maginak. Tabi paleta inditu hori ez da askotan ikusten, pumpea hengabe sartuzako lehen xarean. Ez banizok erre atxaluntako Maginaren jokoa ez da goxotasunean izanen. Ez. Bere punua badakigu, dominatzen du besoaren atletik. Beraz hori baliatzen du eta atxalde honetan ere ala izanen dela iduritzen zait. Eta leirek sakatu du taulaikin. Maginarentako pelota edara eskuintiatzen zilua atzamaiten du ederkibiltzen. Eta leirek Lore eta Gibeleko saian pumpe sare. Baigorriarrak azkar. Partida hatxarre juntan. Ba, izigarri seriosak dira, gauzak biziki garribiak iten dituzte. Bai. Baina agian
itxasoak ere haien hitza izen dute eramaiteko. Bai. Momentuko zentzu batean doa partida. Xake, lehen tantua xakez. Leire, entzat. Leire irigarai. Zaharrek segikuak. Zazpi gerena, hoientako zazpi eta bat eta xakez. Leirek lehena. Eia, pumpe bat taulan gainen eta Gibereko saian txektu. Hala, berriz. Labirrago da. Aliontan badu, lekia hone atzeko. Hale, Leire, taularekin. Eta Karol sartzen da. Periota ere bat magina entzat. Eta taula, behiz. Altsatzen hori, bai dudatu du, gehiagia aire sartuko zen edo pumpea utzi. Erabaki hartu duenean, deia berantegi zen. Eta altsatu du defentsatzeko. Bai, hoida. Hala, jokulei gaztia, etxe nahi da, egan behar da trinket hau, bete-beteik dela, eskerreko aldi madaleku sumai dela, eskuineko aldi eta gibela ederki, jentez osatuik eta presione amini bat heltu bada, Leirek berriz taulaiki, bena untsaik hartzen Karolek, Marinak taula hartzen du, bi pumpe, ez pumpe bat, eta... Tauneratia, paleta, Leire lehen txarean. Ederki. Ederki. Egia da, Marinak ekartzen dako pilota edekak Leireri eta Leirek lortzen du ahunt ongitzen gatzen bere bigarren lehen txarea da Leireri, beraz lana egina delaik. Hoida, eta bon, abantzatzen zaidelaik eta parekuak gibelka edielaik aizago da, beti. Hare, Leirek eskuin bilduko du. Ederki, loga, zalden bidea. Eta Leire irigaraik hartu du pelota hoi gainetik. Eta bigarren tantoa. Hoida. Egitarentzat. Jaitan alda egitarrak atxaluntan, pariontan? Prefosta. Hala, beraz egitarentzat. Egitarrak bi eta baigorriakak, beratzi. Hala, baigorriakak egin berdez haidiena azpimaratuko dugu, hen koloiak gurriak baitia, xin, bena. Lehenik tiatuik izan dienak zozketan itxasoarak izan dira. Hale, Leireen bigeren akatsa, eta hori... Aidez, gainetik, bigerena. Eta hori moralan, gorrientzat naiz eta urrundirela oraindik, hon egiteko da. Hoida. Eta partida bat berrogeietan urentzen baita. Besperantza atxikiko die prefosta eta partida luze da eta bada kambiatzeko Paleta. Denboa. Aidez. Eta ongi defentsatia. Bai. Paleta, Karol. Erdian usten. Pumpe bat eta gero ere sartuko da. Eta taula. Ez paleta. Eskuinan tiratzen. Eta ekartzen. Taula edek batekin. Bantxusaian. Hala, tanto pixkat nahasia ejanen dugu, nun eskuina tiratu du, baina lortu du Karol hori zaiten eta taulatzen ongi. Ezker aldetik ekarri du, eskuinalean behiz pilota edek bat, baina aire sartu du pilota hori lora zaldun bidek. Eta lau egen puntu daiten da, hori txasua jentzat. Eta hiu egen segidan. Sake edek bat, eta ongi atera. Arte sare ez da sartzen jaian, Marinak biltzen di pilota hai. Keinu egin lora zalden bidek, eta Leirek eskuintiatzen du. Horzen Karol, baina pilota edek bat, behiz. Paleta eta gero, ekartzen Karolek, palet, behiz. Ujoa eta gero, erdian uzten du, baina sartzen da. Gora, nahizin eskuintiratu, lortu zuelako ezkerraldean blokatzen lora zalden bide, baina falta iten du, eta hoida, eta Leirek hiu egen falta segidan Maleuski biga idez gainetik, eta hor, nahi izan dut tiatu, ideia huna zen, bena, marra azpilat, bost eta bedeatzu, itxasuarrak, aga horra, eta airez Leirek berriz, atera du. Ale, paleta. Palet, pilota edek ban magina entzat, altsatzen eta airez, Karol. Eta Leire defentsan, lora, aire. Ale, plaza lasua da mini bat hor. Iskina unki du. Eta lehen txaian. Lehen txaian, bai. Imurri, pumpa, xare. Iskina, gurezko iskina hori unkita. Bai. Hoi. Lortu ateratzen, bimurru. Taula hoi. Elkitzen da goma hutxien aitzeko eta lehen txaia aintzinago behita bena
Hala, leirek iskina honki du, pelota eskin junda lojai bena. Bi paret eta pumpasare. Seigaren tanto eder, leirek airez. Loja hor partida astapenetik boteak sarbulena uste dut pumpe bat taula gainean egin duela, sareari begira eramaiten ari da, eta nahiko efikasa da orain arte. Zeren eta ez bali badu pundua, pilota ere bat badu. Itzulian, pumpe bat, eta ire sartu behar. Pilota ere bat. Eta baliatua. Arte sare. Eta ongi atera. Ze ongi tiratua den eskuin aldean. Bai, efektuarekin emana, eskuin aldean ongi tiratia, eta segidan badoa hiltzera mujuaren kontra pilota hori, eta hola denean berez ezin da bildu. Eta klasa handiko tantua egin du Logazalden bideak eta berriz pumpe bat. Taulan, Marinak erditan. Aire sartuko da Marinak. Eta beste, errebotean. Skinmotza! Defentsan izan ere, lortzen du ongi zangotan izaitea, tiratzeko aldi oro, eta tanto aiteko. Eta naiz eta beranta izan zutela itxasorrak beratzita bat. Eta bai. Atxaldeuntako, lehen berdinketa dugu. Beratzitan berdin ertenen bezala. Bai, ados. Hande eta jaunak ados. Eta leirek ongi untxailkitzen esake hai. Erditan izten dukarolek pelota hai, Marina eze. Erdian ere, txartzen airez. Leire bai ederki. Ara, behako da harsia mini bat hola ezkertinkatzen. Egote eta gero, biakor ziren. Eta zilua, xantza mini bat bena. Hamargeren tantua. Itxasua jentzat. Lehen aldikotz itxasua gaintzinin. Hamar eta bedeatzu. Naiz eta hor, lujak hartu zuela pilota hori. Kajol gibilean segitu zen biziki ungi, Egebotea berez. Pilota eskoletan ikasten delako gibilaria dela, baina hor, bizki untsa plantatua zen. Luja hartzeko. Ara. Sakedera hoi bai. Eta tantoa. Bigerena. Logazalden bidentako sakez. Hamika eta bedeatzu. Hara, ezker, pumpe bat taulan gainen. Luzetak tsunamini bat emanez eta gibileko saian hilen zen pelota hoi. Marinak elkidu. Bena ezker goa juntzeio pelota hoi eta hara bigerena sakez eta bedeatzu tanto segidan aldi juntan egin dutie itxasuarek. Hala, Logazalden bide botian. Berriz botian. Jainetik. Eta sareare. Eta saian katzen du. Hiu eren botia. Eta irupundu haintzinapena hartu dute eta haientzat lehen aldia da partida honetan. Luzazek gibeletik haitu baitira. Bedeatzu bat galtzen zien eta bai... Eta moralentzat. Hamabi eta bedeatzu ikusten dizi, Fite juiten aldira gaizak. Ongi atera pilota hori. Kajolentzat pilota eder bat, baina ez du kausitzen. Are, Magina, altsatzen du. Eta Kajol, erantzenako, baina erdian utziz. Ederki. Aidez, loja. Eta leire berdin. Badoazte laguntzera gibelariak, aintzinariak. Aire esartuko da, bai, eta eskuin tiratzen. Zinez ederki badu Logazalden bidek. Bigarren aldia, maiten dela. Gainetik hartzen du pelota hoi eta tiatzen du eskuin. Bigarren alde gainen eta bai. Bai, gorriak egaltegiten direhen pausa, lehen atxedena. Eta bai, nik seguraski senitzen ari baitira, aizea itzultzen nahi dela, haientzat ere. Bai, itxasuak hartutelako hor laupunduko abantaira. Ebe simple da, Eman dute pixka denbora gehiago partidan txartzeko agian, horiek jaiten alda, baina hor sartu dira eta ongi. Eta simple da, bedeatzu bat galtzen zien, itxasuak eta hama hiu bedeatzuetan dugu emaitza, hiu sake sartu dutu lorak, parka eta behar die pausa hoi ene ustez unki jinda baigorriarentako, lehesta nahi dia hor Jean-Marco Zafrean hantxe aida lehesta eta eia pausa horrek eragina ekenen dienez, bigarren mailako finala jarraikitzen egia heben itxasuko balak itrinketian, Ipar Euskal Herriko txapelketa goma betian eta itxasuarrak sakatzea eta biatuko dia. Logazalden bide, hama hiu eta bedeatzu emaitza ekin. Bai, loja, botean. Pupe bat eta altsatzen. Berriz.
ongi, ezkerraldean, ongi segitea zin. Hor taularekin baliatzen du Kajolek, pilota eder bat. Talorrak baliatzen du, defentsan leire. Fua. Eskuigi bela ze ederki. Bi mujoak, paleta. Baian palet, usten du pilota hori rojak. Taula, berriz, maginaren zat. Eta ateratzen du Kajolek. Bai, pelota gaitza. Ba, efektuarekin ikusi zen bezala, lojak lortu du defentsa pilota hori baliatzen. Ez da junt sarean sartu, baina iskina onki du eta pilota tzak bat Bai, zeko. da. Hamarau eta bedeatzu. Txasuak gaintzinen. Horazat emide botian, saiaibuz, leiregaek ederki elkitzen. Paleta. Pareta. Eta paleta berriz. Berriz. Hale, taula eder bat, lojaren partetik. Eta ez du ateratzen, magina esenek. Hor ikusten da, Bai, hor. Kajol gazteago da, baina momentuz lortzen ditu gauza on batzuk egiten, momentuz pilota batzuk erdian usten ditu oraindik, paleta batzuk ere oraindik usten ditu, baina ikusten da, ongi hartzen horarik pilota hori lortzen dola mujo hartzen, eta laguntzen justuki lojak trinka dezala. Bai, eta bai, ekipa horrekatia zinez, kompletua gana dugu. Eta mariak, saiaibuz, ederki. Ongi atera. Bai. Pilota eder bat berriz, taula, pareta, eta Kajolek ekarri, erdian da. Hoi bai, untsajoik leire. Eta horrek tanto eginen du, ez? Ze pelotak ekarria, langile. Langile bai. La. Ze tanto edera. Hoi ez du espina Ze jokiraria. Ezkerraz. Ze klasa. Moztu, ezen, hor ezen, esku bat emaiten almarra eta pilotaren artean, baina izigarri ongi moztua da. Ze kintzia. Eta hori eraire ezan behar da, aintzinari batek lortzen bali madu bukatzen tantoa da giberaria ere lan egin duela aintzin eta joan da kristoin pilota baten biltzera. Eta hor, hoino ikusten da. Hoino berriz pilota eder bat eta seatu da ateratzen, baina eskuin aldean eta utzi du pilota hori. Beraz, hor, jarri dira alderantziz emaiten abantaila, ostiongo abantaila beratzi bat, ama zazpi beratzitan dugu itxasua jentzat alde honetan. Eta ez da gaizanik gaiteko mementon lana izigarri untsa egiten nahi itxasuko neskatira hoik. Hoi ez, ale leire, lortzen dinez. Eta eskuin aldean lorak tiratu duenean entzunot, haienen entratzailea lojaren aita, ez jaiten, ez la momentua. Are, Kajolek. Taula baina palet egin duena. Are, loja sartu da berriz. Taula eskina ere unkitzen du berriz. Ale hor marinak behar du atxulutoki hutsegin loga zalden bide nahi de hoi. Hola, hoi da jokia ebai trinketin ezkerri da taula bat. Hoa, ze pelotak akordin. Ze taula, ederja eta pilota eder bat berriz loja, nentzat. Baina ez du kausitzen. Urrundik tiratzen du, Ez dakit ikusi uzien magina ezen tiratzen pilota hori. Seigarren majaren gibeletik zian defentsan eta eskuin aldean tiratzen izkinmotz biziki polit bat. Bai, geho, xantza izan du... Bai, xantzarekin, bainan. Errebot egin behitu eta lojak ezpeitu bildu. Gu asago mesizin, bena bai. Kusten dugu, eskuin alde hoi maite dila magina ezek eta kausitzen du eta... Hamar eta hamazazpi. Leire botean eta ateratzen, paleta. Erdian usten, Kajolek baliatzen taula kumpe baten egiteko. Hale, pilota eder bat, Kajolentzat berriz. Eta taula, aldiuntan biziki polit bat, biziki polita. Eta eder... Ekarriko du. Langile, magina ere. Bai. Hale. Pusatzen du eta zailtasunetan ezagi du, magina ezen. Ez bali badu taula onkitzen, ebe lortzen du ezkerraldean kokatzen magina ezen aldi oro, Kajol. Eta ebe ez bali badu taula baliatzen magina defentsatzeko, be pilota eder bat da gero lojarentzat, eta aldiuntan bere baitan egin du tantoa. Hoi da, jokizinez eder, eta izigarri sei uskia edia itxasuarrak, hamazortzi eta hamar, eta horre... Kumpe bat taulaen gainean benak ibelekuan. Elkiko di pilota eder bat marinantako. Bena erditan izten di pilota bai. Aidez sartzen da loja berriz. Kumpe batekin. Marinak ederki
Loga berri zaidez, eta hor, untsa tinkatzen jokian. Hare, pelota eder bat leireentako, ez du lortzen. Taulatik elkitzen da, paret. Eia, Marinak zer eginen du. Lure. Oi, ederki tinkatzen du leirek elkitzen pelota gai. Eia, paret. Eia, Marinak gozatzen dinez. Erditan, usten du. Ederki Karol Ibarrek pelota hoi, Marina ezek, eder huna parka pelota. Ara, eta eskigi belaz. Ez dia partidan mementun baigorriak, untsa hasi die eta hor, ez dia habo hor, mementun hutsune handi bat. Hor, bi itxasuek artean lan egin dute Hoida, Magina ezen ni askatzeko tantoa, lortu dute. Eta bien artean lortu dute ekipako lana. eta kasik erdilanak eginik itxasuarek. Paret, lojaren partetik. Maginak bimurru, pareta, eta hor da loja. Arekin giberarazten du berriz Magina, bana ekarriko du. Hola. Pumpe bat. Eta bai. Bai. Ezker tinkatu behar da mini bat jokia. Taula hoia biliz. Badakiten, hor agerira. Eta hindu partida astapenean, 11 eta 19 hori. Baigorriak dute hori berriz botea, ea. Hala, gero ez du deja gana, ikusiko gainarra hartzen dienez, bena hutsune. Animala izan die, eia. Leire irigaraik erditik abiatzen asakatzeat, erderki tinkatzen, bena ze haidi adin lora salden bidek. Ale Magina, erditan oano. Etzin hartu behar, gibelkazen. Ez, hor, utzi berzin kajoli pilota hori, gibelkazen. bat, bai. Eta bere gibelean hartu du, eta pilota izigarri bat zaiten alazen kajorentzat. Bai. Baina aldi untan, haitzu dute. Dretxodi, bai, hoida. Utsetan haitzea noizten kabeden. Hoida, ale leirek. Pumpe bat taunen, ez, saian zen. Ederki bigerren aleireentako sakez. Eta emeletzea mainu, eta haien irugarren puntua segiran ejango nuke. Hoida, leire irigaraik bi sakez. Lora salden bidek hiu, eta aia. Ia, haiak ere lortuko duten berdinketa batera joiten. Hoida. Txesorek lortu zuten, bere atzietara berdintzen. Eta gero aintzina hartzen. Sake huna da hoi bena. Eta jefera ene. Jara. Magina, lojari maitenako pilota hori, Bai. Merli hutsegin loja. Jara, taula hoi hartu, bena ez du lortzen. Pumpe bat taula engainen. Pilota. Eta erditan. Kajorentzat, baina erdian usten di. Ale. Hoida. Ongi tinkatzen. Hoida. Ebe hara, Eta iskinia. Saian, ez da kontente, Magina, ez da bate kontent bebuiaz bena. Hor egin du, justo egin behar zena. Eta iskinia ez bali mazien hartu, ez zuen lortuko ez bali mazien ezkerraldean tinkatu. Eta hori hoida, garantitxua da. Iskina edo saia edo taula, atzaman zerbait, eta leirek sakea, goa. Eta goregi, sake hori, eta beraz. Ez zit bate gustatzen, apuntatzia sake falta bat, bena hor, lehena partida untakoa. Alde gainean ez airi pelota hoi, ikusi dizien bezala. Eta itxasuaren zat, pilota partida untaren erdia egina. Hoida, erdilanak eginik. Botean, eta atera justu. Ze xantza? Xantzarekin. Bena, atera, baina ona da, eta pilota bizi izan da. Hoida, irrizaida, leire. Para hoi. Eta joan da. Ez nahi tinkatu behar da, bena. Eta doi ez du lortu biltzen lojak baina abiatu zen bai. Hori siur, hogei. Eta amabos barkatu, eta hogei. Botea, sareari begira, eta erantzuna paretarekin. Hare, gibelduko da. Eta altxatuko erdian usten pilota hori kajoan momentuz. Pareta eginen Maginak. Erdian utzik, ez ungitin katia. Ederki. Eta Maginak barnen du pelota bai. Leire, bai, pumpe bat taula engainen eta pumpe sare gibelin. Hala, esker. Jokatzia zer den, trinketa hoi da. Ez da balio animaleko beso bat izatia. Bena, hala, pumpe bat taula engainen buz gain, avantzatu ikzen hor. Nahi izan du aire sartu. Karoli barrik bena. Ez du lortu, momentuz ez du lortzen Maginak nahi duena egiten, baina leirek hartzen du pixkat bere kondo jokoa eta desbikasuna egiten du momentuko. Gainen da pelota hoi.
behar da sartu. Oh, la. Leirek uste izan du saian sartziko zera pelota, hai? Ez, atera da, doi, baina atera da. Hoi da. Hare, itxasuerrak bedriz botean. Ea, zein duen. Hara, egun zerbait ikasi dut, ez da erraiten itxasuarrak, bena itxasiarrak. Hori, bidarraitak bat egana ez. Eskirikan itxan paraxu. Xan edo Jean Parasu, nola egiten dut? Xan eranen dit. Kesatuko da bestela. Hare, anartien beste tanto bat sakaz egin du. Laura Zalden bidek. Da, bere laugarrena ejango nuke ez? Oida, pilpola. Ea, eta berriz, abiatzen da. Ez dute denbora, eke? Hare, pumpe bat, aire sartu behar. Imaginak, erdian usten. Lojak sartzen da, taularen bidez. Ederki. Karriko du. Ba, goegi. Falta, goegi. Bai, goaska, junda pelota hoi. Bai, egin nahiko librea nahi dira. Bai. Itxaso jake, txatzen nahi dira gauzak egiten eta tiratzen. Nahiko garbi. Are. Ui. Askizen hoi egaitia, Bai, egia askizen egaitia. Askizen hoi egaitia. Biziki xake itzulia leirena, biziki ongi bildua da, ezkerra aldean, eindar gehiagi eman gabe. Eta bai, lorak hautsa egiten du eta lujean uzten du pilota hori, baina oraindik 6 puntu entzina dute. Hoi da. Eta garantizok dira momentuntan. Loja aire sartzen berriz. Aire zinez edera du jokulai horret. Bimurru, eta pumpata gero. Kajol, segitu Ale, zin. sartu behar da. Ederki. Eta paretarekin, zingo du Kajorek. Taula. Eta ongi tinkatia. Hoi bai, ederki tinkatzen du. Gaur ere bai, behiz. Ea, eta taula biziki eder bat. Ezker aldetik. Pumpe bat behiz. Eta maginak. Berdin. Ederki. Eta ekarria defentsan maen bizkat egian usten du. Leirek. Kajorek, segitu zuen. Eta taula eder bat egiten behiz. Hola, magina ze pelota ekarte den. Defentsa nahi da, junt. Eta biziki. Hori! Kartzen di pelota hoi. Ara, partida astapenan egiten izune, Xabi, jokolari gaztia da. Kajol, baina kristoin pilotaria da. Eta ondoko urteetan ez nahu egituko ikusten bali madugu, maila justu goragoan aritzen. Zinez taula hor puntuntan biziki poetak egin ditu, eta hor hirugarren txalean biziki garbiki eraman du. Eta honek ere bai. Ara, pelota ederrak baliatzen dutie itxasoarek, Logazalde miden tanto izigarri eder bat. Hoita bost gerrena itxasoarentako eta airez siluan sartu du pelota hoi. Zinez atzamaiten dut Logazalde midek bai gainetik eta bai esku gibelaz edo rever delako horrekin aire zinez edera dira. Abiadu emaiten iperotai badak ongi atera Lojaren txakea leirek. Eta aldiuntan baitinkatzen du izigarri untxa Kajolek ere, aldiuntan. Taula eder bat, nola aterako duen? Eder zen hartu pelota hoi. Hoi da makina. Eta atera, nahiko ongi. Eskuin. Eskuin aldean Kajoi, hor dugu. Aide. Hoi da. Eta ateratzen du, egebotean, imagina. Ederki. Arte xare. Hartu behar da, eta hartu du. Hare, gainetik. Eginean usten baian defentsan kokatua zen. Hare, tinkatzen du nahiko ongi, imagina jokoa, baina ongi aterazako Lojari, pilota, paret. Ongi. Behar zen hartu hoi, Hare, airez, eta ongi tinkatzen aldi urtan ere. Kanto luze gogor eta edera zinez. Egitekoa, paret. Imagina, ajotzen, eta gainean izanen. Eta ekartzen du. Ale, pelota edera leireantako. Taula eta gero paleta. Eta edera elkiko zeio, Karoli. Eta ongi tinkatzen du, baina pumpe bat. Loja taularekin berriz. Imagina. Eta Loja eskuin tiratzen baina hori nuen leire. Kajol, ajotzen paret. Ongi tinkatzen du. Imagina berriz. Bat, bi, eta aire! Eta bai, eta amor eman du Karola. Ibarrek bena ze tanto edera ikusi dugun. Tanto eder, zinez eder bat. Defentsa bai, eta bai taulaiki, eta bai pausa bat gatu. Logikoki, Alen Zalden bidek itxasuarek eko entrenatzailea pausa
galde egiten du. Eta hogeita Tanto ajunt luze izan baita, eta zinez bat ekipa bat bai bestea, merezi zuen tanto hori egitea, baina azken hitza bai gurria jentzat. Hoi da, eta bai, zinez tanto eder eta Lucia bena jara, bai gorriarek badie behantamini bat, eta ez da izanen arrazitia ikusten dugu. Txasuar bigazte hoik, zinez ederkia idela, haintzinin ebe aire izigarri eder bat bai eskuin aldetik eta bai eskuin giberaz, eta bai giberin Karol Ibar zinez segura, jokura zinez edera bai, bena bai gorriarek ez dia amor emanen, Marinak esperientzia badu, biak usteet ni badakila bai eskuin tiatzen. Baita leire ere, esperientzia du. Leire bai. Eta adin bedakoak direla bideokuraiak, edo ez bali bada hori guti desbektasuna dute. Bai, eta bena jale beharko di habos eta hola hori higatu, eta gibel juntat, gibelazi itxasuko ekipa behar di gibelazi, ez di haintzintokan ahi behar, bena hor leire irigaraiek du sakea eta eia amazortzi hogeita bost. Eia erditik abiatuko da, nuat sakatuko din. Edo saia ibuz edo taulan pumpe bat ikusiko bai. Pumpe bat, eta pareta. Kajol ongi, eta ongi tinkatzen. Ezpiota eder bat. Eta ongi tinkatzen. Bai, bena leirek ederki elkitzen. Pelota hai. Are, pumpe bat taula engainen, Marina ezean. Pumpe bat berriz. Ez, baina nogien Karol. Hortan seguka, Hala. Eta hor preforsta. Ale, guai. Atera behar. Karolek. Ederki behar zen, pelota hori hartu saian jartzen zen. Ale, taula luze bat. Paretipi, itzul. Marinak ederki bena erditan. Sartzen da loga. Pumpe bat. Taula engainen. Marinak eskuin. Hala, hoi. Goma hutsin sartuko zen, mena ez goma betin. Aile. Iskin. Eta ekarten du Karol Ibarrek, pelota hai. Leirek berriz, eskuineko bareta egin. Ale, pelota eder bat. Marina ezen, tako erdita. Taula. Bi pumpe. Eta ara, pumpe xare, ez. Beti bizi da. Una da. Karol ongi tinkatzen, eta ez da sartzen. Eta Aliz Marinak goiti joiten zeio pelota hori. Ez du ateratzen. Ez dakite ikusi uzun, tanto hortan, bai erten zion bezala Karol pilotari biziki segura dela. Baina beti belaintzinaren gibelean dena, eta hori ahun desbentasuna egiten du. Hor bimuju, pumpa eta pareta onkidu, hor zen gibelean, eskuin aldean beti gibelean da. Eta hori biziki garantizioa da bikote batean. Bai, hoi. Segureia luze egizak. Eta taula. Piota eder bat behiz. Eta taulan behiz. Ahotzen. Eta Karolek ekartzen bai pumpe bat. Eta pilota Karolentzat. Tinkatzen du. Pumpe bat. Eta goa behiz. Ezker aldetik bigarren aldea da gaina ateratzen nuela. Bai. Ez banizoker, ez da bere pundu azkarrena maginarena. Ekarten du, pelota bena hor goa. Baina ez du desbeintasuna egiten horren aldetik. Uste dit nahi dila loga zaldemide elki pelota hoi eta goaska. Lorten du bena. Are, eia bai. Eta honeratu! Karol, lor dugu. Eta horatzeko palet. Eta erdian usten, pilota eder bat Karolentzat behiz. Are, eta pumpe bat. Ahotzen Marina, pumpe bat behiz, Karolentzat. Erdian piskatuzten, baina ekartzen. Are, pilota eder bat lorarentzat, eta taula luze bat. Kasipik eta bai. Bai, leirek hutsegin du behera soa. Ene uste zankuetan jo, bena ez lortu. Eta ezen hori baino gehiago behar lojak desbegintasuna egiten. Ez dakit ikusi zuen, baina ez du indar gehiagi emaiten taula horretan. Justuki doi iristeko iskina gibelean. Eta pik egin pelota horrek. Horita zortzi eta ama zortzi beriz. Haire, biziki eder bat lehiren partetik eta eraso bat Kajoren partetik. Eta eskuinalean tiratzen. Ze kintzia horregai. Joa Kajol Ibarrek egin digu. Errandu jabi aldiz, uste dut, baina irugarren bat aldi batez eganen dut.
12 urte baizik ez ditu. 17 urte bakatu. 17 urte baizik. 17 urte baizik ez ditu, Kajolek. Interegatu dizi, Flo, itxasuaga dela, itxasiaga pat. Hola. Ale, leirek ekarten pelota edera bai, Kajola, Ibarrentako, eta paret. Ez du baliatzen. Are, Magina. Hoita. Magina kaliz baliatzen du. Jota ere bat berriz. Erasoan, eta Kajol. Hoida leire, bai. Bai. Erantzundako. Hoida. Justu haintzin, Kajolek tantoa egin du eskuin aldean, eta alde honetan, leirek du. Hoida. Kajoli tantoa eman eskuin aldean. Eta nahiko ongi egin du hori. Eta alde honetan behiz, botea irena, non joango dugun. Pumpe bat behiz. Eta ateratzen, pumpe bat behiz. Hau denbora, Maginak. Bimurru paleta. Taula, ez du bildu. Fentsa edera. Eta edera bat, karolantzat. Agitua biskatzen da pumpearen partetik. Egonki kokatu du. Eura, erdian biskatuzten. Eskuin aldean, paleta, eta elduzako behiz. Jotzen. Ara. Eta gainean. Bilduko du. Ez dakit falta bat egin din Kajol Ibarrek mementun partidan. Uste du baiet, zarere, baina... Puntatzen bena, ez du paketik egin, Ez, jokulari egin duzu bezala zuk, Xabi jokulari... Ara, askizen egaitik. Nahiko sekurra dela. Bai. Horain arte, eta hori du bere abantaila. Bai, gorriarek beharko die lan egin garaipena lortzeko bena hor. Ara, tanto luze eta bortiz baten ondotik. Hogei garena, erdilanak eginik, bai gorriko aldetik ebai. Eta ameka pundu. Falta, itxasua gentzat. Hoida, leire gara abiatzen da sakatzeat. Erditik, Saia Ibuz. Ongi ateratzen. Saia Ibuz. Hola. Eta ateratua. Baina eskuin aldean utzia, mugu batak gero. Aire sartu behar. Ez da biziki ongi tiratu zuen Maginak. Ara, ajutzen. Bimurru eta taula. Haidu jokian ahasia mini bat Maginak. Tauntxe egiten du, bena... Eta behiz, ongi tinkatzen du jokoa behiz Magina. Izan du pasai bat, baina hor, zinez, hori askinoen ez egaitea. Are, Kajolek ongi, aldi bera ere, ongi. Oida, eta defentsan... Alderantzia izan da, Maginak biziki ongi asida eta tinkatzen eta taulatzen, eta Kajol pixkat gutio partia astapenean erdian pixkan usten izten pilota horiek, baina aldi honetan, zinez bele alde du jokoa eta biziki ongi tinkatzen du pilota. Asake biziki eder bat, eta biziki ongi atera. Saia Ibuz biziki untsa joik zen hori bai, Kajolek baliatzen, taula. Oida Magina. Bai. Eskuin alen usten pilota hori. Eta ere sartu behar. Eire behiz. Pareta. Kajolentzat eta Kajol baliatzen du taula. Ederki tinkatzen du jokia, Bai. Berriz. Eia, jarraik. Eskuin tiatzen, hor da leire berriz eskuin. Xiloa atzamaiten du eta bai mesitako tantua bai. Hoita bat eta hoita hamar. Bizidia bona bai gorria hoik. Bai. Ez da zuta moje emanen partida. Bukaera arte hori segur bideokolariak ezagutzen ditugu eta badakit biziki ongi. Badakitela argiki berrogoi arte jokatzen dela partida. Hoida. Pilota partida bat. Hoida. Eta leire irigarrai. Abiatuko da sakatzeat erditik. Behiz. Eta kartzen goxoki. Pilota eder bat. Magina entzat. Biziki ongi pumpe bat. Ateratzen du Kajolek. Errebotean. Hoida Magina ederki. Hartu denbora, hartzeko informazioa eskuin aldean biziki ongi hartu denbora pausatu da. Eta biziki ongi atera du. Baina ondoko pilota baliatu du lujaz alden bidek. Tinkatzeko jokoa eta justuki zailtasunetan sartzeko Magina. Eta... Azken hamarkadan txarkidia itxasua. Hoita hameka eta hogeita bat. Finala hontan. Bigarren mailako finala hontan. Egiteko da behiz agian. Eginko bost gerera. Falta da pelota hai sakez. Bost gerena. Ez dakit ikusi uzune, baina naiz eta esake falta aire sartu zen pilota hori. Eta eskuin alde tiratu du
Lojak eta hiltzera joan berriz Bai, eta hori. bai. Zinez, biziki ongi tiratzen. Bai, hoi da, eta pausa hartu di berriz. Baiko geharrak. Baigo gerek. Hala, hoita amabi, hoita bat erranen duk egun heben itxasun giera balaki trinket berri hontan 2000... Hauten, uste dit, lehen partidak jokatu dien trinket hontan. Trinket zinez edera eta trinket bat habo Euskal Herrian ze plazea. Euskal pelotak badu xantza eta heben jente sartzen da ebai. Esku huska aitzen halko da heben prefosta eta goma hutsin ebai, eta xaren ebai, eta nahiden modalitatin aitzen halko da trinketuntan. Bat habo eskerrikan itxasui eta eben elkarte eder bat bada ebai, ordin rakuntengia finala hoik. Ipar Euskal Herriko finalak diela oartaziko dugu, arresti juntako hiugeren finala eta egunko seigerena. Partida hunen ondotik prefosta lehen mailekuk ikusiko behitutugu. Eta bi partiden artean izanen da ebai jopilota emankizuna eta behar balin bada denboa mini bat hartu elesta itzeko emanen tugu eginko emaitzak, bena sahixe. Sakean loja zalden bide itxasuarrak batasunaren izenian eta pumpe bat eta airez hartu du Marina esenak. Lojak eskun, Marinak ekarten berriz lojak airez. Marinak izkimutz amia garria egin du. Berez, banizok ere usteot irugarrena dela hola Bai. eman duena eta zinez iskin motza biziki polit bat tiratzen du. Loja zaldemidek etzinga izan dik egiten alhor. Saiatu da. Perfeit, bai. Hori xeo, saiatu dela. Izan da, bera, ezin izan du bildu pelota hoi eta leire irigarai Berriz botean. arrosaga Are, botean. botin. Pumpea. Ederki hoi, ederki. Eta aire ongi atera pumpa. Bildu du. Hor da, berriz. Kajol. Eta pumpa xarez. Eta berriz trinket zolan. Ze langilea, hori ertekoa da. Bai, osagarri. Are. Segur. Eskuin alanteatzen hemen pixkat luze, imagina hori hor baitzen. Ederki galtegin di pelota hoi. Ederki galtegin di pelota hoi. Eta bai, taula luze bat, ezkerriko pareta hunkiru eta gibel pumpa xare. Biziki ongi Aga jokatua. Baiko Tantuen gearen azpin. aldetik bo. Kajolen lana ez da eskertua izan, baina ara ere erakutsi digu olako tanto batean izaiten alzela zinet trinketeko lau sokotan. Baida. Are, behiz. Eta ekartzen. Behiz. Are, eta ekarriko du, bai, eskuin aldean usten du pilota hori imaginarentzat, eta imagina hori tinkatuko du, sartuko da, lorra. Eta leire ere bai, eta taula, bi pumpe, eta aterako du kajolek. Eskin motza utxegin du, baina hor ginen. Oh, ja. Hara, xantza mini bat bai. Xantza mini Kajoli batek, barrak bena, bai. hara. Tinkatu du joku hoi. Eta taula Bi baliatu. pumpe bat eta taule Eta iskina eskinia. atzalan du. Pelota horrek, hogeita hamar hiu eta hogeita hiu. Arra hamar tantuen ezberdintaksuna. Biparen artin. Eta begiz, loja botean. Pumpe bat. Eta erre botean, Marinak biziki ongi ateratzen du. Eskuin aldean tiratzen, baina hor dugu, leire, eta Kajol defentsan. Marinak tinkatzen du, eta Lorak defentsan. Leire tinkatzen, Lora behiz ateratzen du pilota hori airez. Taularekin. Kajolek utxe egiten du, bai. Erraiten zunina deja, erraiten infloa deja, Akarola izigarritan abantzatzen zela eta irriskia hoi duk, bi jokulaiak aintzinin dielaik, ebe taulatzen maiten duk eta bu gainetik egiten zeik pelota, hoita lau eta hoita hamar hiu, untsa baliatutik leirek taula hoi biba eta arra hamar tantuen petik, giberetik. Iskin Paret. paleta, bai. Eta ateratzen, paleta behiz. Eta pixkat berantean analizian magina pareta horrekin. Beraz, beraz hori behiz hamar pundu desberdintasunarekin nahi dira. Bai. Hor, Are, eta lojak. hamabos gerena egiten badi zaila izanen duk bai gorriarentako, bena, ez duk du sekigara. Eta ongi atera, atua.
Abantxupe gainen zizok berriz, ai leire gaixoa. Kajol berrizongi tinkatu zen jokoa, xake itzulia biziki ongi tinkatu zen leirek ere. Eta aldi honetan, azken boskadan sartuko dira itxasuakak. Bai. Oita mabost eta oita lau. Lora zalden bide botien. Behar zen hartu pelota hoi. Hara, hogeita amasei eta hogeita lau. Seigeren asakez. Eta baliatzen dute jaiteko deia igaiteko partidetan lehen eta bigarren mailaren arteko. Izan duzten aukera, ikapen oloko gean itxasorrak lehenak baitziren. Eta puntu batez ez ziren igan. Beraz, hor baute haien ege bentsa. Eta saian txartuko da pelota hoi. Zinez mementun lan izigarri edera egiten die xuxen justo haidia. Bi pelota egazte hoik eta direik ez da gehua hor dela. Hori Pare xego. zinez edera bada itxasun. Hoita hamazazpi eta hogeita lau. Itxasuak gaintzinetik. Eta baliatzen dut bai, ezagutzen baititut, erteko haien lehen txapelketa dela elgarrekin. Hala, zer egan nahi du ordein, Untsa atzamanik izan diera bizokurai hoik pare edera usatzen die. Hori segur. Ongi, Magina! Ze tantuk ikusten nahien Magina ezen haide sartu da eskineko aldin lau edo bost gerrena due hola. Edo izkimutz, edo biparet sare, edo bai hor magan alde gainin bigerrena du uste dit. Ez dira oraindik, amorre eman. Errandugu ez diela amor emanen. Eta hor erakusten digute oraindik bai gojiakak. Are, leire botean. Bai. Eta pumpe bat eta gero, gaitan apilota hori. Eta kajorentzat erdian usten, ez du bariatzen. Are, lorak, ahotzen, eta gibeltzen da. Bimurru, paleta. Eta loja hor zen, bai, biziki ongi antolatu zen. Are, altsatzen defentsan aitzeko, eta kajola biziki aintzinatu abaitzen. Sartzen da, berriz, hor da defentsan. Aire, sartzeko behar. Leire, bai, badu pelota hoi ale Magina. Tanto zinez borrokati hoi bai. Are, taularekin juntzeko jokoa. Eskuinalean usten, are, kajol. Berriz taularekin. Ta ekartzen, ta lora altsatzen. Magina airez, ahotzen. Ta kajol defentsan. Piskat erdian utzilu pilota hori. Atzen erresa pelota hoi. Iskina baina berriz pilota ere bat, kajolentzat. Iskin motza. Hor zen kasik leire. Mena bai gozatu. Bai. Ez ditu hainitz egin partida honetan kajol zinez, kristoin lana egin du ezkerrelan tinkatzen, baina erakutsi digu iruzpalau aldiz bazakiela ere tiratzen. Gaur zinez lorak du lan hori egin tiratzen eta jokoa baliatzen, eta biziki ongi lortu du. Beraz, aldi honetan, piskatarian ezagri da. Are kajol, berriz, taula biziki luze bat eta biziki eder batekin. Eta ekartzen Magina ezen. Berriz, paret. Eta eskuinaldean tiratzen, kajol hor da berriz. Eta horla, arekin urkuntzen du jokoa. Are, ahotzen. Lorak, laguntzeko. Abai, gainetik badu zinez zerbait lorak. Eta ahotzen, are, pilota biziki ongi tinkatua. Erdian utzia, eta kajolek erdian uzten du, domaia da. Are, sartu behar da. Erdian uzten eskuin aldean. Gaizki autoa. Gaizki autatua, nahi zen haintzin sartu. Bazen piskat eskuin aldean gero, egebotean hartzeko, baina berala bakia hori izan da. Eta finala horren azken tantora iritsi gira. Ez dakit azken tantua demen, azken botia hori ziur, luja zalebinetzat. Eta ekarria. Eta lorak, leirek ekarri du. Kajol, paret. Magina bimurru. Eta hor da kajol berriz, ahotzeko. Taurarekin. Eta bai goa junta pelota hoi. Ezker Eta aldean. partida itxasu. Alta da pilota hori eta finala hori itxasurentzat izan da. Eta bigarren mailako txapeldunak Euskal Herriko txapelduan
itxasorrak izanen ditugu. Eta bai, hoi da. Baigorrik erran behar da egun bi titulu bidu dutiela. Gazteak mailan eta artekoak uste dit. Ez, hiugaren mailan, parka. Eta gazteak mailan, bi titulu bidu dutie eta hara, itxasun. Ehena egun, itxasuaren takoan partida goxua, zinez. Erran behar da intzineko bi partidak gaztiak A eta artekoak A mailekuk bata urgentu dela berrogei hoita himetzu eta bestia berrogei hoita amazazpi partida izigarri tinkoak partida juntan emaintzala suago da, bena bardin partida ederra eta iakusten die neskatira horiek klasa izigarria badiela txasualdin, ordin erraiten duk lehen partida diela lehen txapelket, dira parka elgarrekin, horiek badie gerua, nire ustez. Hori da, eta ezan duzu bezala, beste konparatuz gazteagoak baitira, lorak ogoita bat edo ogoita bi urte ditu, Kajol amazazpi baizik, beraz bai, geroa badute, hori euneko segur, eta hilelduen urtean aianitza izanen dute maiteko lehen mailan, hori... Nula ez, eta ikusiko di, beste hoi oska bat goago da jale. Bena, ikusten duk hor, beroketan sartuko dela sariak banatu ondun Maritxu uzaten ez du ezagitzen beak, garbiki egin dute beak ez dakizu matitulu jebazidin, zenta emankizun edo... Gure egitekeko emankizunaren entzunean ezakiela. Bazakien zein urtean aterazoen lehen titulua, hori bai. Hori bai, hori egan zuen. Baina, geroztik zenbat, orainik ez du egan. San Paraxo izigarri kontent. Bai, ordinara, nahi baduzie. Pausani bat egin, jo pilota emankizuna aintzin, sariak baratuik izanen dia minuta sumaiten buian, beraz, pausani bat bardin eginen dugu. Eta ondiet hori deneri jo pilota emankizunera, Xabi eta Florianek ejan bezala ere ustez, badakizue gaur itxasun balaki trinketean elkarretaratzen girela, orduan bigarren mailako eta lehen mailako nesken finalen karietara. Gaur gurekin ikusten duzuen bezala San Paraxukaren dugu, itxasua jakeko lehendakaria, eta ondotik Anji ejandunea iparaldeko pilota batzordeko lehendakaria ere, komentatzaile ikusi duzuen bezala Xabi Elgar izanen da, eta bere ondoan Florian Teletxea. Egunan, San, eta mil esker urbildurik zuen trenketa behira? Mikroa berzinuke. Egunan zueri ere? Untxaziztea, itxasun. Nolaz ez, olako egun batean. Hala, finalak gaur hemen, zuen trinketa behian, gauzak aldatu dira trinketa behi hau duzuenetik. Bai, guretzat den aldatzen du, egia egan, baldintza biziki honetan airi gira guai gure elkartean, eta olako eta egunak ere antolatzen aldira hemen egian, eta hortako bizikiago gira gauja ikustea finala handiak hemen itxasun. Egia da, orain arte, trinketa hau zaharkitua zela, ordan zahar behitu duzue, baina zahar behitua intzin, ukan duzue urte bat, nun joan jinka aizan zisten trinketa ez trinkete, antolaketa hori nola pasada, nola kudeatu duzue? Zinez urte zaila izan da, egia egan, zenta biztan da, kanpoan izan behar ginen, eta gure aktivitate guziak sigitu behar gintuen, eta kanpoan alokatuz ere, behaz bazen kostu bat. Mehal ere, horzak tinkatu ditugu, zenta baginakien ondotik heldu zela eta saria guretzat. Aspaldiko ametsa zen guretzat eta aukaitea trinkete bat egikoa hemen. Eta lortia izan da eta bizikiago gira gaur. Eta gaur egun orduan espezialitate guziak trinkete untan jokatzen dituzue, nola antolatzen ziste?
Bai, gure etxiko spezialitate guziak hori seur. Itxasuarrak elkartean, iten da tradizionalki eskuzka, biztan da. Neskak palaz, guai arte balinean ezin ginuena izan, eta guai azkenian etxean ere hartzen algila balinean. Hori dira, pasakan ere, badugu ekipa bat, hori ere behar da. Eta gure aktivitateak hortan dira itxasun. Orduan, kopuru mailan nola ziste? Bai, azken bolada hontan, egia egan bada emendazione regular bat, dela 5-6 urte oino eunta oita bost bat ginen, lizantziatuk elkartean, eta gaur nunbaitan eunta 70 erretan gira. Beraz, zinez bada dinamika aski pulita ala iruritzen zauko hasteko. Elkartea bizida orduan, eta elkarte hau itxasuarekin bakarrik bizida, edo zu bezalako bidajaitak batzuk ere urbiltzen direa unat? Batira bakar batzuk bidagitik ere, egia egan. Ez gehienik itxasiarrak biztan da, eskuzka kasik denak itxasiarra dira, eta gero palaz baditugu, auzo erritakoak, zenta auzoan ez dira denetan hartzen al, neskak, behaz baditugu espoletak batzuk, lohustak batzuk, orokorki gehiengoa handi bat lekukoa da ba. Orduan bilan polita egiten duzue trinkete behi hortan, eta elkartearen bizian ere iduritzen zaut. Orduan proposatzen dauzuet orai, joan den urtean joan ginen balaki trinketaren ahabehitzearen behi hartzea. Proposatzen dauzuet behiz ikus ditzagun irudi horiak ikus dezazuen trinketea zertan zen eta gaur egun zertan den. Bildutako elkarteko lehendakari bezala, ni eta lagunak biziki konten gira. Azkenian herrian lortu da eta ukaitea herriko trinkete bat. Egan nahi du guk elkarte bezala gure aktivitate guziak iten aldituko dula eta itxasun berean. Eta baldintzak bikainak ukanen ditugu hemen gure aktivitateak eta ere maiteko. Badu 4-5 urte herriko etxe berriak lortu zuen erostea eta trinketa. Guai arte pribatua baizen, eta proiektu potolo bat ere mandu, berritu dute trinketa. Gehi eta eskalada eta gune bat ere egin dute, eta ostatu berri bat, eta aldagela berri batzuk, eta beste gela bat elkartentzat. Gure trinketa biskatza ahitia zen. Adibidez behar izan da sola berritu, behaz egan nahi du lehengo sola hautsi eta betuna berria egin, koloreare aldatu dugu, edo aldatu dute, guai ilun aire da, guai arte kolore klasikoetan zen, trinketa aski suail, eta guai beltz eta urdina, eta beste gauza importanta ere guretzat eta nola egan internazional eta araudiak errespetatzeko gizan ina da, egan nahi dut gileko xareak entzeko gizan, hola balinean hartzen alda, eta guretzat ahantaila handia da, zenta guai arte gure neskak bereziki, kanpoan ari ziren, ezin bai ziren eta aizan hemen balinean gure trinketean. Orokorrean eta proiektua 1.000.000 eta 600.000 da, eta holakoetan alainan eta diru laguntzak izaiten dira. Albezen bat, egoera ez da baita ez bada erresenean, alere lortu izan da usteut diruzama polit bat. Trinketa eta ostatia uztaila astapeneko izanen da, erten alda trinketa eta herriko bihotzian dela. Pentsatzen dut eta espero dut eta hala izanen dela ere eta memento goxuak pasteko pilotan biztan da. Eta ez bakarrik pilotan eta pilotan inguruan lagunekin, ostatian eta abar.
Orduan, hala, ikusi dugu reportai eder hori behiz ere, eta gaur egun hemen gira balakin, ejan dugun bezala sanekin. Egunon anji ere parkatu gurekin izanik mila esker behiz ere. Orduan, zu urte bat hauteskundeetan presentatu zinela eta iparaldeko batzordearen lehendakari zirela. Ze bilan egiten duzu urte hortaz? Trinketa behiak izan dituzu urte untan, baina bestalde. Ze bilan? Ez dakitian bilan bat iten aldean, urte baten buruan, egia da mandatoa demoraldia hasten dela egla urtekoa dela, eta lehen urtea jadanik pixka bat berdi gauzak menperatu, antolakuntza hondia da. Marken hartzeko urtea da, berdin? Bai, zuita ejola berriak die, berritu dugu gure taldea, eta hor berda utzi jendiari demora pixka bat ulerdezan funksionamendua. Ala ere izan die gauza baikoak, ez ezkorrak ere izan die, baina baikoak izan die. Erraten alda adibidez, berritasun bat ekarri dugula, ezin izan dugu antolatu joko garbi batzorde bat, usaian bezala, lau urtekoa, eta hor dei bat luzatu dugu, eta bi elkartek hartu dute begain batzorde hori, kudeatzea, antolatzea, eta nozbait, azparnekoak eta zahersegi baigorrikoak antolatu dute, urte guzian, urte bateko, sasoin guzia. Eta hoi modelo berria da, eta hoi berriki utzia dute, eta senpertarek eta ustaiztarek hartu dute segida, eta hola urtero txandakainen da batzorde hoi kudeatu. Korrikan bezala lekukoa pasatzen da, elkarte batetik, bestera polita den mugimendu bat da, nola zuek urain urte bateko belatzapenarekin? Bediadanik motivazioa handia dute, jakinez erresago dela, ikentzat ez dela urtekoa, urte bateko epea da, eta gero berritasuna initz, bakoitzak heldu die bere indiekin, eta iduritzen zaigu formula hona dela, hola tokatu da, ez ginen uste hola egitea, baina zinez hori gauza baiko jada, gero antolatu dituzte aurten master joko garbi, plazaan, bi lehiaketa izan die, biziki errak izan dienak, heldu nortean inen dituzte indarrak hor pasaka gehiago izateko, boteluzia izateko, bultzada berri bat emateko joko ikeriz, eta txikitzen nahi baitie jokoiek. Eta gero, betiko lana, gure pilota ezitzaileek lana iteute eskoletan, egitarau berri bat, edo dispositibo berri bat atera dute olimpiadak eman dugu izena, eta hor, mila berreun bat aur bildu ditugu jokoak egiten pilotaren inguruan adibidez, horra. Orduan ikusten dutan ez, markak hartzeaz gain proiektu behiak ere bultzatzen dituzie eta mugimendu behi bat martxan da. Orduan bilan aski positibo bat egiten duzu urte baten buruko. Ez palimada bilana ere, ikuspegi aski positibo bat da mementoko. Bai, iduritzen zaigu, hola segitzen bari madugu, demoraldia ongi pasatuko dela, zointa motivazionea bada, jende aldu da ideiekin, azpimarratu berdean da gazteak dira, moire importantea da, behoita bortzurteko pertsonak die, eta hoi biziki ongi da, ardura ardezaten, eta horra. Orduan, hola segidezala espero dauzuet, eta hoitzen bagira joan den udako emankizun batean, Mitxelenarekin ahemanetan txartu zinezten, eta mugaz gaindi aheman horren bultzatzeko ideiak piztu zauzkitzen. Zertan dira ideia horiek, ze aheman duzue gaur egun Euskadirekin? Orduan, zonbait bilkura inditugu, zonbait lotura baditugu ekin, jakinez oikere badutela gogoa guekin elkarlan bat ere mateko, eta hoik ere aldaketa izan dute, lehendakari behia da, arduradun behiak die, proiektu behiak dituzte, eta lehentasuna emateute azkartzea, ahemana, iparaldeekin, guk dugun bezala azkartzea gogoa egoaldeekin eta xorki Euskadi eta Nafarroaekin. Eta jakindutan ez, buruilaren 27an antolatuak zinituzten Euskadi eta iparaldearen arteko fronteniz goma utxeko topaketa batzuk ahatsan. Eta Frantziako Federakuntzak baita teknikari nazionalek ere eman zauzuetan baimena topaketa horren egiteko. Baina azken mementoan goi mailako Federakuntzak hau ez estatu du topaketa hau. Mugaz gaindi den topaketa hau, eta erraiten al zenuketea zergatik, nolaz eta zer zen?
Egia errateko, helburua ezeztatzearena. Bai, guri bitxi ateratu zaigu olako ezeztatze bat. Uste ginuen auzok izanez, lagunak izanez, elkarrez autuz, uste ginuen gestasuna izan gineola olako topaketa bat antolatzeko Euskadi eta Iparraldearen artean. Egia da guen gaineko aldean baitugura erakunde batzuk eta oiken baimena lortu behar dela. Eta horiek eza ematean, pixka bat bitxi etxeman dugu, eta ez dugu ulertzen hori, ez baita bate argumenturik izan, esplikatzeko zertako. Demora pasatu da, asarriak goxatu die, baina atxikitzen dugu, eta nisi horkin ere buru xoko batean, ala ere, ez estatua izan zagura eskaldunen artean topaketa bat egitea. Eta hori duritzen zait huaiko mendetan, nun aho handiz eta boza azkar batekin edatzen den mesua behar dela elkartasuna, idikitasuna, inklusioia eta oidenak behar dela, guri ez estatze olako topaketa bat ez dut ikusten zertako. Orduan azkenean ezeztatze horrek desmotivazioa sortu ordez, oino gehiago motivazio sortzen duela ejan daiteke, mugaz gaindi topaketa batzuen sortzeko Iparralde eta Euskadiren artean. Bai, dutarik gabe, ez da gure galdea bakarrik, ez da Euskadiren galdea, denen galdea da. Guen arteko galde bat da, Nafartarrek ere nahi dute guekin bildu eta jokatu lehiaketak, Euskadik ere nahi du, beraz, iduritzen zaigu, behar dugula, baita espada, prozesu hori segitu, nahi dut baimenak galdetuz, eta baimenak lortuz. Ezin da ulertu nola ezeztatzen alden kirolarieri debekatzea, beren kirolari jokatzea. Orduan elduden aldean, baimen hori bururaino joanen dela kasik sigurniz. Orduan orain, espezialitatea initza aipatu ditugu, baina gaur finalak palan dira, eta intzuzen ere duela aste zonbait Gabriel Martiren bankajaren omanaldi bat egina izan da bankan, hau izan zen pala asmatzailea. Proposatzen dauzuet erreportaiaren begiratzea eta gero bizpairu ele eginen ditugu. O inmortales el grito sagrado, libertad, libertad, libertad. Oíd el ruido de rotas cadenas, ved el trono a la noble igualdad, ya su trono dignísimo abrieron las provincias unidas del sur y los Haintza nuen gutxi gora bera, bankar batek zuela pentsatua paleta hori, baina gehiagoko informazionerik gabe. Eta nik nahi nuen egiten arikiren dokumental sail horren nako, nahi nuen barnatu, histori hori. Eta dela urtea, Xabi Erreginak, hemengoak errantzautan, Argentinar batzu pasatu zirela, horietan Gabriel Martirenen ondoko bat, eta argitia zen nolaz bankan neoketzakien haren historikoa. Eta berehala Xabiri galdeinako, mainan haren telefona baduzu? Badut. Eta ordean, harremanetan sartuz gehoz, harek eman dauzkigu, Argentinako harremanak eta hola, eta beraz, ere dokumentala indako, gaiak banintuen, mainan nahi nuen ere zerbait biziagoa, nahi duzu. Eta jakin dugularik berriz heldu zirela, unat, ordean, egin dugu badugu zerbait egiteko, guk egiten dugula ikan ez guk bakarrik, baina pilota batzordea, bankako herriko etxea, zaharrersegi, perkain, eta hola, ara, bildu gira, elgarrekin, eta hori gertatzen da, eta zeiten dugu, eta denek egin duzue baietz, berda zerbait egin. Eta hola antolatu dugu, beraz, egun hau eta nik uste pasatzen den, guk uste baino hobekio, o no? Buenos días para todos. Voy a hablar despacio porque no hablo francés, tampoco hablo el euskera y tal vez hablando despacito algunos me entiendan. Diego hori, biztan da horrendako ikaragia da gertatzen zakona gaur. Bere arbasoaren errian, hola errezibitia izaitia eta horatia izaitia, hori iziagia da. El nombre de banca
lo escucho desde que soy niño, porque se hablaba en la familia de parte de mi papá, la mamá de mi papá, su mamá, María Luisa, era hija de Gabriel Martínez Martirén, Gabriel Sardina Martirén. Entonces, siempre escuchamos esta historia. Yo de chiquito era un poco incrédulo, ¿no? Digo, deben ser historias que inventaba mi papá, pero la abuela lo contaba con mucha seguridad y uno decía, yo soy el tataranieto del que inventó la paleta. Me miraban raro, pero después empezaron a salir artículos. Ella tenía un recorte donde estaba la historia de Gabriel, donde contaba que cruzaba los Pirineos caminando, donde cuenta de cómo hizo la paleta a partir de la paleta del hueso de la paleta de la vaca y después la recortó en madera de unos cajones que venían protegiendo los botellones de querosén, dibujó allí la paleta de la vaca, la recortó, más tarde la hizo recortar por un carpintero e hizo hacer 4. Así que era parejo, no él solo. Hizo hacer las primeras 4 paletas. Y se jugó en una localidad que se llama Bursaco el primer partido en 1905 de pelota paleta. Quería saber de esta tierra que tanto escuchamos hablar y de esta historia, pensando que aquí conocían algo de la historia y no solo no conocían la historia, sino que no sabían español. No me encontraba a una persona que hable español, entonces me costaba comunicarme. Se rima Xavi, de allí del bar, y él habla español porque su esposa es ecuatoriana, entonces ahí, bueno, me dio mucho tranquilidad porque pude contarle la historia y él se asombró porque no la conocían y no sabían que Gabriel Martínez, Sardina Martirén, ni que era de Banca. Yo me puse en contacto investigando con el Museo del Pelotaris en la República Argentina, que lo lleva adelante Cristian Arma, hijo de un campeón mundial de paleta y entrenador de la selección argentina. Juega, pero es fundamentalmente un apasionado de la historia, entonces armó este museo. Y allí se empezó a armar todo, ahí yo descubrí una partitura del himno del Pelotaris del primer campeonato que se jugó en San Sebastián. Pedí la partitura, hice un arreglo que hoy cantamos aquí con Caré, reviviendo eso porque no se cantó nunca más y acercándonos un poquito a la euskera, que no es nada fácil para nosotros. Y bueno, y hoy se dio esta hermosa fiesta que estamos viviendo que a mí me llena de emoción, me liga con las raíces de una manera increíble. No hay nadie en la familia, recién este año vino una de la familia, Susana Dualde, vino a visitar Banca, pero no había venido nadie. Ahora tengo un montón de interesados en la familia que quieren conocer Banca, quieren venir, y creo que esto es el inicio de una relación, obviamente. Nosotros nacimos con la idea de continuar una historia que es muy fuerte en la música popular, en la historia de la música popular argentina, que son los grupos vocales, conjuntos vocales. Nuestra meta fundamental es sonar como profesionales, aunque no lo seamos porque no vivimos de esto. Pero sí es muy profesional lo que hacemos en cantidad de ensayos, en la dificultad de las obras que abordamos y tratamos de representar los sonidos de nuestra tierra, de los distintos puntos geográficos del país, a través de las voces. Mira, ¿quién iba a decir cuando empecé el Cuarteto Caré que iba a terminar cantando un recital en el pueblo de mi tatarabuelo, que la vida me iba a hacer un regalo tan hermoso, ¿no? Como este, porque es maravilloso. La pelota en tu vida, a tu personal. A ver. Bueno, mi papá jugaba a la paleta, aficionado, a él le gustaba mucho, incluso ganó un torneo, jugaba delantero y me transmitió esa pasión por la paleta y junto a la historia de Gabriel, o sea que la conozco de muy pequeño.
y jugué en mi adolescencia a la paleta. Fui a práctica, fui a aprender y luego la vida me llevó por otros lados y dejé de jugar, pero todo esto hace que me den ganas de nuevo. Así que es muy probable que cuando vuelva a Rosario me vaya a buscar un club de paleta y empezar a probar de nuevo pegando. Hala, ikusi duzuen bezala, bankan izan zen omenaldi hori, Gabriel Martiren pala asmatzaileari buruz. Orduan, omenaldi hori nola antolatua izan da Zaharregi erakundea barne zen, Baleako egiak ere horren partaide ziren nola omendua izan da. Ideia sortu zen Mikel Erramuspek, aldadudarrak elkarteko kideak proposatu zuen idei hori, eta gu jemanetan sortu ginen elkarrekin hor Zaharregi, Inparraldeko pilota batzordea, aldadudarrak, errikotxeak eta bar. Eta pixkanak bilkuretan ideak atatu die, eta guk egin duguna Zaharregikin lotuz, erakusketa bat egin dugu, Gabriel Martirerin buruz, ikusten da pixka bat erakusketa hori erreportaian, eta erakusketa hori egonen da bankako errikotxean, eskaini dugu bankako errikotxeari, berak proposa ezala bere publikoari, jendeak jakin dezan palako sortzailean nungoa zen, hori da. Orduan palako sortzailea bankaja, basena fartaja, gaur egun pala espezialitatearen garapena aipatzen baldin badugu, zertan da pala, ze kopuru duzu Iparraldeko pilota batzordean? Nik eranen nuke baduela zonbait urte, gehiago eta gehiago pilotari sartzen zaizkigula lehiketetan, xapelketetan. Adibidez, aurten, pasaden urtean eta intzineko urtean bezala, beti eranen nuke 10 bat talde inguru, bain esketan, bain mutikotan, gehitzen die txapelketetan. Garko egunean, baitugu 280 nesketan talde, eta gutxi gora bera, kopuru bere berdina 280 mutikoetan. Egan nahi du, hala ere, kasuik 6 pilotari baitugula hor, haidenak pala goma betian gure txapelketan. Kopuru handia da. Kopuru handia da, ez da gauza erretxa. Zeinta, ulertu berdena da ahazo handi bat badela erdi hortan, da egutegiak aldatu die. Leheno hasten zen goma utxean eta segitzen zen goma betian. Oai federakuntzak inposatu gaitu alderantziz egitea, betia lehenik eta utxa. Eta betia diokatzen delaik egan nahi du hor die kopuru handienak, ekipa handienak, ebe oikin batean bada eskuzka. Eta egan nahi du, hemengo trinketa bezala, betiak die, eta izi garri zaila da elkarte batzuentzat partidak kokatzea. Antolaketa mailan, burua ustea handi bat da elkarte guzientzat, baita zuentzat ere, nahiz da finalak eta finalen gauzak mugitzen dituzuen ala ere. Bai, elkarte batzuentzat xantza baute, batzuek zonbait trinketa baituzte, bizpairu trinketa baituzte batzuk, bertze batzuk baute bat bakarrik, eta badakigu asteburuan, oita bi partida baituztera jokatzeko. Eta hori guentzat traba handi bandan gure garapenean. Agian federakuntzak ulertuko du, eta ondoko urtetan berriz etorriko da txapelketa normalean, ikusiko. Seina lehona da, asteko kopuruak gora abian direla. Bai, zinez, bai. Eta Iparraldeko pilota batzordeak beste elkarte batzuekin ahemanduz, neskatioak topaketak ere sortzen ditu urtez urte. Hori Zaharregin hasi zela iduritzen zaut, eta gero orain urtez urte elkartetik batetik bestera lekua pasatzen da ere. Bai, hori da, nahi duen elkarteak hartzen du bere gain antolakuntza, eta hor interesgarria dena, da txikiak, hasi behiak, jokatzeutela lehiak eta bat bere neurrian, ez da baita espada txapelketa bat, ez da tituluik eskaintzen, baina da lehen urratxa. Topaketa polit bat. Pilotari behientzat, estresari gabe, goxoki iten da, eta da lehen zangoa ematea lehiaketa batean, eta importantea da ez dezaten zainik izan, ero estresik izan aurroiek. Orduan, kopuru aldetik palak goiti egiten du, orduan gauza hona da, biziden kirol bat da, eta Iparraldeko pilota batzordearen zat, ene ustez ere bikaina. Bai, segurki.
Ebe, opatzen dizuet, hola segitzea iparaldeko pilota batzordean, behi zonbait hartuko ditugu aste, zonbaiten buruan ahi. Mila esker hainitz. Eta azkeneko gauza bat ala ere nahi nuke egan, ondoko aldian aipatuko dugu zuk finala jokatuko zula gaur bigarren mailan, ikusiko dugu irabaziko duzun, ero galduko, mehagian irabaziko duzu. Untxalaz ikusiko dugu bai, haintzin jokatua den partida bat, baita. Mila esker hainitzan jirekin egunik, mila esker hainitzen zule gutzier, ondoko itzordua emaiten dauzet abenduaren 14ean, eskuskako binakako finalen karietarat, anartean itza pasatzen dut Xabi eta Floriani, eta nik erraiten dauzet ongi segi eta jo pilota. Gauan deneri eta gauan behiz Xabi. Bai, errestihun. Are, gure egunaren azken partidara iristen ari gira. Bai, oida. Eta horregatik itxasuko pilota batzordearen titulua bigarren mailan ikusi eta gero. Ebe lehen mailara interesatuko gira. Oida, lehen mailan finalerdiak bardazien atzo, behitak izi Maritxu zet Mexikon zela. Eta Mari Goyenetxe bai. Eta Mari Goyenetxe bai, frontball munduko lehiak eta hortan eta Marseillako segizalek ezagutzen die soni hoi, guelau finalistak lehen mailekok sartzen dia, erranen dugu bi pare hoiek, zaharrek segiko bi pare dutxera mendekatu eta zaharrek segi egun izaten altzen lau finaletan eta lehen maila juntan ebe Arbonarrak aiko dia senpertaren edo spuk batarzuneko pelotakai hoien kontre horrek ezagutzen ditugu prefosta gohiz aiko dia Arbonarrak batarzunaen kundu haintzinetik eta haintzinetik publikoak ezagutzen dutiela aizkoa iturino haintzinetik aiko da. Eskaitu gero Ojuñaga, Ojuñaga, bena. Ala, Maritxu zet txapere. Ez daki behak ezun bat titulu jabazi dutin. Etxelekoekin paketa. Eta hau, presentatzen duk. Eta senperta jentzat haintzinean, aina ojonoz, xarataja. Eta Mari Goyenetxe, senpertaja. Eta uste publikoan badirela senpertak zale batzuk. Bai, prefosta eta bai erranduk, bigarren mailako partida juntan. Publiko hanitz bazera trinket juntan. Partida zinez goxuk txarraik ditugu. Eta lehen botia Arbonarrak batarzunaentako izanen da. Azkoa iturinok du lehen bote hoi eginen. Eia nula abiatzen zekin partida hoi. Egan behar da izenen aldetik. Aizkoa iturino eta Maritxu zet favorito izaten hal. Izatekiera bena ez da dudaik aina. Eta Mari aiko diera finala juntan. Aile abiatzen zaiku partida hoi. Maritxu zet. Ezker haide. Eta Mari Goyenetxek ezkeraz ederki elkiri pelota hoi. Mari berriz aita gaineko marra. Hara, entanto hoi, hainbat fite abiatu zeiku. Bat eta esperantza Arbonarrak aintzinetik. Aizkoa iturino ezkerreko aldetik abiatzen da sakatzeat. Pumpe bat taulaen gainen, gibeleko saiai buz, ederki elkitzen di Mari Goyenetxek pelota hoi. Aire berriz. Aire bai Maritxuk, inkatzen du ezker. Hala, aina Euronozek, eskuineko paretaikin, pelota hoi ederki bildu du. Mari Goyenetxe saiai buz eta bigarren saian txartzen du. Batetan bardin eta zetanto edera elkideikun Mari Goyenetxek. Zinez, bigarren saian txartu du eta aina Euronoze lehen botia. Maritxuk ekarten, pelota edera Mari Goyenetxentako lehen saiai buz, ez da sartzen. Maritxuk ze pelota ekarten din. Pare tipi, aina Euronozek pare tipi eta bi eta bat. Izan du altxatu. Aizkoa iturinok pelota, bi eta bat. Lehen aldikotz. Spuk batarzunen kontu egin pelota jentako.
tanto hoi, Maritxu Usetek aidez, erditan. Aina hori sartzen da. Paret, Maritxu Uset, paret ebai. Aina sartzen da behiz. Pumpe bat taulain gaien Maritxuk aidez. Paret, aina hori nosek huts, bena izkoak ederki ekarten. Mari, ederki, taula. Maritxuk, Lore, Mari, pumpe bat taulain gaien. Maritxuk izkimutza, pelota edera. Lore, eskuiniko paretaiki eta paret, ege bat tipi. Maritxuk ekarten. Aina hori nosek behiz. Gaitzeko juba dihunek. Are Maritxuk ekarten. Eta mirentxu da badi. Pailiak badu lan, partida estapenuta. Ederki. Ara berriz, saia ebuz. Ainak ekarten. Maritxuk bigeren txailat ben hor da. Aina eta izko ebe. Marik eskeraz, ejerki. Taulan, bi pumpe. Mariko enetxe eskeraz. Berriz taulan. Maritxu Uset, pumpe bat taulain gainen. Marik, Lore, ederki, eta errebot. Errebot! Bena ezin izan buz gainetik igantzo Maritxui. Eta hiu eta bat, ordin, bi gibelekuk. Frambol jukirai. Mexikon zien, eltu bat ami bat akituik. Barda jauntzik erdi finalin, gaur finalin. Hiu eta bat anartian spuk aintzinin. Ederki Marik, pumpe bat taulain gainen. Maritxu Usetek. Xantza mini bat uken deo. Taula luze bat. Marik ederki, eskerra buz, eizkoak elkitzen. Mari, ti eskuntiatzen du. Tanto erraldoia. Magnifikua izan da tanto hoi. Lau eta bat kasue. Kasu, aizkoa eta Maritxuk beharko die sal hesartu partidan, zenta spukekuk aintzinin beso izigarria eta Mari zinez susen aida mementun, zinez. Bai, ejan duzun bezala, Xabi aintzinean kristoin besoa, aina hojonoz horregatik ezaguna da, agian ez da. Pumpasare, ez. Ez da teknikari onena, baina badu kristoin indaja. Eta badaki unekin jotzen. Bai, ez da heltu bat tekniko bena lehen mailan aitzeko behar da teknika apur bate bai. Hori, isiur. Eta bai badik, ustez. Eta hor bai, etzen sartu hiu geren bai. Maritxuk ederki. Aizkoak. Ongi atera. Bai. Paret. Paret behiz. Magi. Magitxo aldiz paretik ez. Eta ongi, ezkeja lekin atera. Zangotan, ainain zangotan jo, Maritxuri. Eta gibeleko sare ere begira, airez ateratzen du Magik. Eta taula edek batekin emaiten. Magik defentsan, erdian piskatu zen, eta aizkoak eskuin aldean. Ze ederki, ara loja zalden bidek bergaiza egin entzin, aide gainetik, ara aizkoak badik klasa, Bai, ahunt, eta lohtu du justuki ebe pixkat ostion bezala gibeleko lana baliatzen trinkatzeko tantoa aizkoa. Haida. Are, erditik eta airez ateratzen du sake hori ainak. Paret Maritxu eta Magik gainetik enok da Maritxu behiz. Ederki. Ongi. Maritxu izan erti bada pelota hai. Ibertzi da izko, pena. Gibeldu da laugarren maja arte eta egia da aintzindari bat entzat aski urjundela. Eta Maritxu hor zine, baina doi bat berantean. Ez dakiat mintzatu zeian Maritxu, bena. Ara, bost eta bi senpertaren zat. Are, Maritxu airez. Pareta. Haula luze bat, aineren partez. Eskuin aldean. Giratu du, ezen ajunt mujaren kontra. Pilotari ezen ajunt mujaren kontra kokatia, baina... Ez du usu egiten hola falta, menpeatzen dutie pelota hoik, bena, aldi juntan, hiu eta bost, egiten zian lau eta bat. Palet. Hiu eta bost. Ze pelota elkidina izkoak. Ze pelota elkidina izkoak. Parkamen galte egiten du hainai bena. Uste dut... Entxaian, timua bezala sartzen zian, pelota hai. Uste dut, eman zuen
magik eman zuen indajarekin, askizela justu pala ezartzea. Bai, hala, bena Pausatzeko eta, txikitzi, bai, ahont. Hala, mementun txakez, tantoik ez, bena partida hastapena da. Behar zen, sartzen baitzen gibeleko sarean ainaren. Pilota iskimotz. Motz, ez da deus egitekoik, hor perfeita zen iskimotzoi. 6 eta 4. Senpertrak oraindik aintzina dute. Ea. Iskimotzoi. Ea, aina botean. Iskimotza. Pumpe bat, taula gainean. Tairez, Maritxu, maja. Altsatzen du, bainak perita hori, eta ekartzen ongitik gatua. Iskina. Hara, xantza mini bat bi aldetaik. Maritxuk iskina atzaman du, edo saian zen, edo taulaen gaine, bena ez, iskin. Mari, gibel partituik zen, uste zin taulan bi edo hi pumpe eginen zutire, bena ez. Bost eta 6, lehen berdinketa, egukitzen jagi guano, eia. Hare, atera du. Sake hori, iskin motza tiratzen naizkoak, maionok da baina. Eta jotzen. Mirentxu. Eskuineko paretarekin, sartzen da gibereko sarean, ainaren pilota. Eta Mirentxu da badik, Atxalotako sprint delakoa egin du. Biba zu Mirentxu. Eguneko nanak betaik. Hare, aina behiz botean, gibeleko sareari begira. Gainan, mire, Maritxuk atera, eta, aina eskuinalean bizkin giteatu behinan, aizko zen. Hare, ajotzen behiz. Gaineko taulan. Mirentxuk berriz print bat. Eta aina kairez, pusatzen du eskuineko paletarekin. Kaixo Mirentxu. Izanen du egiteko, ezkerraz biziki ongi sartzen da Marigoien etx. Eta berriz pilota eder bat Marirentzat, eta sareari begira biziki ongi. Ongi horzen defentsara Maritxu. Kaixo, partidan sartzen ari hor lau jokiraiak. Airez sartukunez, ez. Baina eskuin aldean tiratzen, baina pilota eder bat. Eskuinentzat. Strigozatzen ez. Bariatzen ez agunt. Hare, Maritxu, taularekin, giberarazteko magi. Baina ez zinatera. Big egen huts handia, eganen dut. Eskuineko aldin bat egin du, heben taulatik Bai, hori segur. Ez dakit kokatu da, eskuinaz nahi zen bai ala bai hartu pilotari, eta kokatu da. Eta gehan ezkerrez, badu kristoin ezkerra gainera. Bai, ziarri. Baliatzen alzuen pixkat hobe ezkerrarekin. Ea, aizkoa botean. Giberiko sarea, ez, eta aire. Jerki. Giberazteko Maritxu, defentsan, baina, hor da, defentsan Maritxu. Tabla edek bat. Aramarik paret. Eta izkimotz! Ze kintzia! Maritxu, baliatu du paletaren efektua, justuki bera ere efektu baten emaiteko eskuinaldean, eta iskin motza jotzeko, eta... Partida ontako lehen berdinketa. Hori da. Zazpina, lau jokiraiak senditzen da, Osoki sartuik dia partida hontan. Eia taula ibuz, pumpe bat taulaen gainean, eta gibeleko saian lehen txakea aizko iturino. Dudatu du, magi aire sartzea edo gainean igotzea, pentsatu du, igoko zela. Eta azkenean, lortu du aizkoa iturinoren botea gibeleko sarean sartzen. Eta aizkoaren lehen botea izan da ondorioz. Eta Mirentxu da bat izin ez konzentratuik dugu, ez da haituik, Ez du hauturik, gaur, Ez bali mago pilota bat bildu nahi. Atra da bainan, pilota... Bola, Marigoien etxen. Ikusten du, harrigarria. Aizkoaren aurpegian ikusten da, atera du esku txarretik pilota hori, eta erdian utzi du, eta konturatu da segiran zigortu izan zela, eta hori gertatu da. Aina, ojonaz botean. Maritxuk ederki. Unpalaster. Eta taula eder bat. Ezkerra ederra. Bai, erdian utzi, baina hor da. Hala, zankuetat. Zankuetan eta nahi zuen altsatu pilota hori aina ojonozek. Bai. Eta lien sarean sartuzako pilota. Bebo. Aldu horako gauzetan. Baute... Oraindik egitekoa, are, botean aizkoa.
Eta defentsan. Kaidu, ederki. Handa Egotean Marri. Marri hor da. Iski motza, ona da. Ajotzen aizkoa, eta gero. Ze ezkerra. Eta xareari begira. Agia da, aina eta baliatzen Baliatzen zo. Ale, badu pelota Egotean. bai, badu Marrik, ekarten di pelota bai. Tiratzen du. Marge, Sehatu da erantzuten. Bai, Damugari, ainak bazin, pelota bai, eskuiko zin. Bena, marrain gainen. Bai, ez da deuse. eraso batekin nahi zuen beste Bai. eraso bat pusatu. Hoida. Baina alde untan Ez da baita espada hoi ikasten bere pelota alde izan. eskoletan, bena. Maila badie hoiek. Are, taula eder bat. Maritxo, taula. Pumpe bat. Marrik, Ajotzen. lore. Pumpe bat taula gainen Marrik, ekarten. Fiskin. Maritxuk ederki, hor da. Maritxu, zer eginen du? Taula luze bat. Marrik ezkeraz. Ezkoak taula. Ara ez du bortxatu bena ederki. Lehen txaian, Maritxu, set txapelek. Hameka eta zortzi. Eta Kristinez tanto biziki eraikitia. Bai. Defentsan ikusi dugu bakarrik Marri Gainez, bai eskuin, bai ezker nahiko politarekin, baina defentsan da. Bai, hoida. Eta azkenean lehen txarean txartutako pilota hori Maritxu Gainetxek. Hale, xake jefera, eskuin aldean tiratzen, iskimotzarekin, baina segitu zen. Horzen, baina bi paletak, bazterreko paletak unkitu, baina parekoa. Hoida. Antzi. Gara, lehen zilua egiten die Maritxu aizkoetu genio eta Maritxu zetek sortzi. Hamabi eta sortzi. Lautantuen deskarta. Aina horonoz. Sartzen nahi dezederki. Maritxu. Taula, luze bat. Eta errebotean sartuko. Ajotzen. Aire sartuko da baina. Eskuin aldean amaiteko, baina hor da Maritxu. Eta zinez berriz taula berriz luze bat. Behar zen txaian zen pelota hoi. Eta marra azpilat. Aukera izan ateratzeko pilota hori Marri Gainetxek. Zinez taula biziki pulit bat sortu du berriz Maritxu zetek. Bai. Eta hor spukekuek behar die ekina hala salhe berrezin partida juntan zenta. Izkoa eta Maritxu jaintzina usten maze ez da bate aiza rajitia. Surtut partida hatxarrin delaik. Zilua handiago eta zailago betatzeko. Eta hor Maritxu bai aizkoa bai sartuik da partida hortan. Marri, ale, lore, bai. Bena Maritxu ekarten du. Pareta berri. Ez da Ez paret. taula luze bat. Bena ez da sartzen. Ara. Eta ekarria. Aina, Ibereko sareari begira. Bai, behar zen. Ainak, xantza meni batekin, palantxa puntaikin hartu di pelota hoi, bena. Pumpa sare, jortzen aizkoa, bena ezin, bedeatzu eta hama hiu. Portanta zen, oaixake horren hartzia. Bai, tanto batzuk hartzeko eta ez usteko partitzen arbonajak. Ez da, ezan duzu bezala, partitua direnean biziki zera da berriz tortzea emaitzari. Taula luze bat. Bai, ederki. Ederki, bena. Ale, sartu behar da hor, hola bai. Are, jotzen. Bat eta aire sartzen da, Marri Gainetxek. Ezken mitinkatia ben, ongi atera ere. Ezken jarekin, jotzen, Marri. Eta erantzuten. Plazalasoko joak, talde honetan txarare begira Marri jo du. Berriz, defentsan nahi dira, bat eta beste argonajak. Aizkoak badu, bai, eskuki bela zor. Taula luze bat, baina pixka luze egi. Eta Maritxu uzat, izan du pilota edek bat. Ajotzen duena. Ai. Ebotean, ez paret. Ez. Iskina. Ez xantzaik Marrik. Ara Maritxuk aldiz. Ara, utsa. Taulan puntu bat eta pik. Georgi berein. Eta trinketa horretan ezin da ezan, trinketa ezagutzen duela. Ez baita sekuran aritu trinkete honetan Maritxuk. Lehen aldi, erdi finalak atzo. Oida, bigaren aldia, bena, ez da bi aldiz ikasten, Are, aina hori naz, pumpalaster.
Errebotean Maritxu bariatuko du lehentxarean eta ateratzen du bortizki. Taula luze bat aizkoa, gero izanen du aukera errebotean ateratzeko Magi Goinetx, bai, onera eramaik. Ai, pelota edera di. Eta bai... Baina, Magi hor da. Hor da Magi! Taularekin, ez... Oh la, ze pelota. Nula tinkatu din jokio hai Maritxu, zetek gibelka izen. Stalen gainen eta feita eman do, eta ez da bate ezkerralde hortaik elki pelota. Baina horonoz sartu da defentsan mena. Ezin ekai hamabost. Eta beratzi. Hasten dira. Urruntzen, ahunajak, pixkanaka, badakigu horrein. Bai, luze da, luze dela. Baina, ezan dugun bezala dira bi aldiz, zaila da behiz egitea ahunajen kontra. Are, taula, palet. Maritxuk eskin botza, erregotean. Zintzen du, baina pilota edek bat, egiz. Ederki, zetantua. Ahotzen. Paret. Eta ire sartu behar? Ederki. Aizkoa sartuko da. Berri sartu. Aina, kontra erasoa. Taula, eskoren partetik. Errebotean. Errebota. Egitean untzitu. Eta Maritxuk paret eginen du. Magik. Eginen du. Taula. Paretan. Joan da seka. Eskuinaldean. Edera! Tanto hoi! Bagi, eskinotza biziki eder bat abiatu zen anticipazioa emana zuen aizkoak bainan. Ezin bildu pilota hori. Are, 10 eta 15. Hoi, zinez tanto edera izan da, Zinez. Defentsa ederrak, eraso ederrak. Aina. Erditan lore, Maritxuentako. Pelota edera tiatzen dio bat. Baina defentsan hor da. Aizkoa eta berriz eskuinan tiratzen. Aldiutun da Maritxu badoa. Irugak aldi bat. Edera! Laugaren aldein eta bai! Ez da amor eman behar kiroluntan. Eta oso edera. Ez da usu ikusten hoi. Aina hor nozak ideia bat badolarik buruan atxikitzen du luzaz. Eta sirtut ez dio amor emaiten. Hori xiur. Are, plazer egiten du. Are, Magi Goinetx. Arrutzen. Pilota edek bat berriz, beretzat. Ederki. Xarean, ez. Oida, ez da sartuko. Eta bai, Magi, eta bai. Eraman du justuki hola pundua. Ez bada sartua, begibeleko iskina unki du eta tantoa egin du pilota hori. Are, hor dira beti. Hor dienez, eta bai. Are, pumpe batekin. Saian txartzen zen. Berzen. Bena ekarten du, Maritxu. Eta eder bat. Magnifikua da tanto hoi. Eskuini. Bigarren aldikotz. Baina hor zen tiroa biziki. Polita izan da. Zale juiten dia tanto hoi, bena klasa handikuk eta bote hoi, sake hoi, etzen bate aiza, ekarteko Maritxuentako bena haidu. Are hau. Gaina, ekartzen. Honeratzen du. Aizko paret. Magik biltzen du bena pelota edera Maritxuentako. Are, taulan bi pumpe. Pumpe bat parka. Ze eskerra Magik. Taula luze bat Maritxuk. Magi Goinetxek biltzen. Are, gainetik. Baina txartzen ezkerrez, errebotean. Eta berriz Mirentxu, sprindelako bat. Mirentxu eskaintzen digu. Mirentxu kuntsalo eginen du gau. Hori xiur, aina hor nos. Ibeko sare begira. Ena ere sartu da. Edera saian sartzen, ez duk sartzen, baina. Sartu baliz bezala pelota hoi, hamalau. Abiadura honekin gaina hartu du, aina hor nos Maritxu zeten gaine. Bai. Eta pundu bat galitzen da, berdinketa batera iristeko. Bai, zinez fite sartu dia berriz partidan. Spukekok. Ea, lurika ikusiko dugun egun. Ea, pumpe bat, Magi. Pilota edek bat. Baina katartzen du. Ezkerrez. Aire. Oida, jarekin ahotzen. Bai. Ainake badu eskuinaik hoi, pelota hoi, tiatzia eskuin, magnifiko da. Are, pareta. Ahotzen.
Maritxu, ekartzen, eta tinkatzen jokoa. Ederki. Zaila zen Dako. pelota hori bai. Pumpe bat eta paret. Hor da, eskuinalean tiratu. Ajotzen aizkoak. Eta bai. Defentsan altxatu gehiegi. Eta Amantzatuik zen, Hanitz, eta... eskapatu. Zako... Bai. Berdinketa batera iristeko, guaitatu beharko da, pixka begizu bera. Bat ikusi diagu. Biga, bai. Azpi eta zorzita mena. Eia. Ztia hurin hor. Izkoa iturino, biatuko da. Ea, behiz. Eskerreko aldetik. Eskerreko aldetik orain behiz. Ari da. Eskerreko aldetik bai parka. Bizkideja eta erantzun bizkideja ere. Taurarekin. Sartzen honera, Magi. Aizkoa biziki ongi tinkatu zen efektuarekin pilota hori. Eta eskerrarekin ez du ateratzen pilota hori, aina jonozek. Eta aizkoak sakaen giberetik izigarri untsa baliatzen du taula hoi. Bai. Mari tiboa bezala goiti joiten da, entzini datbuz eta giberazten du aizkoak. Derki bien hartin hoi. Eia. Hara, jotzen. Maritxuk ere. Tinkatzen behiz, Maritxu paret. Segitu zuen. Haide, hoi da. Taula luze bat. Eta ekartzen. Hare Maritxu. Erdian uzten pixkat baina. Jotzen Magik. Defentsan. Aina. Ai. Zen plazatuik. Aina kemandu gindar gehiagi eta ezker gaineko aldean ateratzen da pilota hori. Ni ez nintzen jatzoko erdi finalean, baina entzun ditut batzoko hori ezan dutela justuki Ainaren pixkat deabrua izan zela atzoko partidan ere gainean ezker aldean ateratzea pilota hori. Eta gaur lehena du. Eta sakez, aizkoak bigirena. Eta behiz, bost tanto desberdintasuna. Behiz, bost tanto desberdintasuna egin zuten lana, senpertarrak behiz lotzeko pundu batera. Baina, hor, behiz urruntzen hasi dira arbonajak. Eta emanen teitziek, baleatuko gia pausa juntaz. Ez dakit nontuztan emaitzak. Ez hemen. Ez ditzat heben, beraz. Ea buruz, dekingo dituzun. Eta ez jaskit buz, maleuski, ordein. Eia galteginen horbaiti heben. Enguian badutugunez. Haintzineko partida, ikusi dizie. Eta gazteak mailan. Zaharrek segin hausitu dela tanto txoil batez, berrogei eta hoita himetzu. Urjuniaren kontra. Eta ondotik artekoen finala izan dugu. Eta kapitoarriko ekipa nagusitu da. Haiek ualdeaneko pilota batzordearen kontra. Hoita hamazazpi eta erran behar da artekoak maila dela hoita bi urtez petikakuk eta hor pelota izaharrena edo adin haboenik ziena hamasei urtekoa. Hamazazpi urtekoa. Eta kapitoarriko bi garaileak hamabost urteko bi jokilai ordin horre geua segurtatu dela. Txuda badi klaster egiten du egin trinketi, mena trebazale hun aktibiti ebai kapitoarrin. Aizkoa iturino sakean himetzu eta hamarau. Are, botean behiz aizkoa. Pumpe bat, ere ez. Xixenka saian. Himetz hogei eta hamarau. Eta gabona jentzat partiaren erdia egina dela. Eta orain ez behar dute absolutuki iratzaki. Senpertarrak nahi baute zerbait lotu, are, erdian utzia da magiaren pilota. Egin uzten du Maritxuk ere, baina ainak taula der bat egiten du. Eskuin aldean, Maritxuren pilota. Eta Maritxu airez, ainak, lore, erdian Maritxuren pilota. Pumpe bat. Ez da sartzen, Mariuska! Aldi honetan ere ez.
Aizkoak eder. Segitu zuen. Eskuin aldean. Berriz segitu du, baina paret. Hale, Mari, gozatu hoi. Bi paret, hor da, aizkoa berriz defentsan. Maitxu segitu zin bai. Eskuin aldean, pusatzen du. Are, ajotzen. Perdian usten Maritxuk. Tinkatzen du. Aizkoa... Tja. Oa ederki ekarten di Mari. Ze pelota ekarten di Mari. Eta ajotzen Ainak. Itzulian, ez, sartu baita. Hala! Amabosgarren puntua senpertakantzat. Hor, ikusi dute, izanen duten lana puntu baten lortzeko. Hori bai alabai, segur gira. Eta ikusi du bere, behiz Mirentxu da badik, bizpairu lastegetak inituela. Nik txamaiten dit, zinez forman dela gue Mirentxu. Lehen txaiai buz! Paleta. Eta jo! Ai, hutsegin. Hutsegin, bai. Hara jotzen, pumpe bat. Errebotean, ez zaintzin. Pumpe asare! Ez da ainaren pilota. Ederki. Aldeuntan bai. Errebotean, paret ikarria. Magirentzat. Iskimutz, hor da aizko. Errebotean, aizkoa. Eta jotzen, eta Gibeleko xaren sartu. Sartu da aizkoaren pilota, eta bai. Ebe. Geixo senpertarek badikielan. Badaki ikusten konturatzen nahi dira, bazakiten egia aintzin, baina konturatzen nahi dira utstipi bat, eta gero berriz beste zentzura doa. Eta aldiuntan gezurtarazi gaitu aina jonozek zenta sake hori segidan pumpasare sartu du. Aina jonozek aizkoa Iturrinoren sakaren erantzunean are, aina Ognoz botean behiz. Erditik, bai. Pumpe bat horrein gainen, eta gainen. Maritxuk senditu zin, biltzen du bai. Marik eskerraz. Maritxuk taulai buz. Eskerrarek esartzen da. Utsi egiten du pixkat palan, baina... Are, magintzat. Bai, pumpe bat horrein gainen, hoi da pelota huna. Eta ekarten du. Bai, pilota edek bat behiz magintzat. Paret. Bai, miatu zin txaia bena. Paret. Magi, ahutzen. Pumpe bat horrein gainen, eta Maritxuk ekarten du. Bo, ze pelotak ekarten ditin. Ai. Eman du tanto hoi, Marik. Eman du tanto hoi. Bai, Maritxuk ez bali mazuen utzi nahi eta eman nahi. Berak eman du. Baina beti ikasten da pilotan. Gibelean ari dena, berak gut jokoa egin behar eta egiskua hartu behar. Eta momentuko aintzinean nahi dira arbonajak, beraz, ez da egiskurik hartzeko beharrik. Are. Airez, aizkoa, sartzen airez. Ajotzen Magi. Eta oneratzen. Maritxu bekiz. Magi paret. Maritxuk, egan behar da ez du falta paketik egiten, Bat bali egin bali madu partida honetan ez dakit. Ezkejarekin. Eta aizkoa. Saia ibuz. Boa, ze pelota. Eta abiadurarekin zeren eta ez du lortzen. Pilota hori ateratzen aina ojonoz. Arbonarrak izigarri xuxen nahi dira. Saia ibuz hori bai, hoita hiu eta gana sai. Kasu. Ari dira urguntzen. Behar da sake hori hartu zenta. Kaio egiten aldu partida erentzin. Bi jokila horien kontre. Bena Mari eta Ainak ez die amor emanen. Hori xir. Sartzen aizkoak. Eta irez behiz. Defentsan hor da. Paretxo. Gale egin du pilota hori. Ehen paret iten du. Ez du baliatzen. Eskin motza! Behar zen, Behar zen hori egin. Ikusi zuen ziloa momentua zen baliatzeko. Taulatik elkitzin, paret. Ez dut uste haien abantailean denez ustea tantoa luzatzen. Zeren eta momentu baten buran aizkoa edo Maritxuk tiratzean du. Beraz, haiei da lehenik tiratzea. Are, 17 eta 23. Ibereko sarri begira. Ainaren botea behan biziki ongi erantzuna. Magi. Aina jotzen, Ibereko sarri begira.
Berriz Magi, eskuineko pareta, oneratzen du. Pelota ekarten. Errebotean, pilota eder bat, ainaren zat. Hoi bai, ze defentsa. Hora, ainak Are. agini bat egin du hor. Bai palan utxegin du. Hare Magik, airez, aizkoa. Ainak airez eskuinteratzen errebotean, hor da, aizkoa. Eta jutzen ezkijarekin. Behar zen. Haidira, aintzin bian Ale, Magi. zainen artean, borrokatzen Adi, egiteko balota, eskataunea. Bizi da pilota hori. Ez du taula atxemaiten Maritxuk, baina alintan palet. Pilota ere bat. Iskin motza! La. Nuntik horra da tanto hoi bai. Hori jaiten nahi ginen, justu Bai da. aintzin. Senpertakak ez bali mote tiratzen. Ba, Bestek Maritxu egiten edo die. Bai, aizkoak bai, egiten bai, bali bai. badu, seur da tantoa izanen dutela. Are, eta haien, 24 tantoa Bai, dugu. hoita lau amazazpi. Jokoan hor dira, senpertakak, Bai, baina bai. ez dute lortzen trinkatzen. Hoi da, urtoz ikusten Aizkoa eta Maritxuen etzin edo lehen amaia eta Maritxuen etzin. Eta laugarren mutea aizkoaren partetik barkatu. Hoita bost eta hamazazpi. Aizkoa iturino. Hale, pumpe bat taula engainen eta kiberin. Hor dugu Magi. Hala, taula luze bat. Luze bat. Eta iskina pik. Boa. Harri. Hori garantzitsua da. Trinketean. Bai. Hala, eta tanto hoik jiten dira be... Hala, segi urtan txazaidien pelotaier. Bedeatzu tantuen abantaia die. Maritxu. Taula, bi pumpe. Marik ezkerrez. Erdian usten. Bai. Are. Maritxu hasten da... Ara, lan izigarria egiten Maritxuk. Aizkoak ebai. Hoi, izigarri untsatinkatu ikzen. Bai, bere baita. Eta orain amak Hoita tanto. zazpi eta hamazazpi. Amak pun desberdintasuna bi ekipen artean. Eta pixkanaka. Hori da. Argonajak hurbiltzen nahi dira azken Hori da. amarkadetaz. Bai. Emaitza gorja da, iruditzen zait ikusten Ez da duen fini, partidari bera, begira momentuko. Eta tantoak irauten dute, Hoi sartzen da aldiz. hemen sortzi goita zazpi, bai tantoak irauten dute, gestoin lan egiten dute bai serpertakak ere, baina Bai. orain arte alde batean doa pilota partida dagoen, emaitza, are, pumpe batekin. Ez da sartzen. Pumpe bat, berriz, Magi. Ajotzen, aizkoak sartzen. Are bat, Magi Guinetx, hairez. Sartzen da. Maritxu. Ai, ainek, ez di lortzen. Maritxu ongi tinkatu Bai, du, eta bai. ezkerrez ez du oraindik biziki ongi lortzen atratzen. Ezkerra ez du ongi keusitzen. Beste haintzineko pilotak ere ezkerra Bai, sartu bai. dituenak, pilota edekak izan dira ondutik. Ara aizkoa, botean, demora galdu gabe, Ai, ritmo gaitza da, bai. Erdian. Xiloa. Are, ederra bon. Badika izo. Joan Nixeka. Oh, Puta, ederra! tira. Magnifikua. Izigarri, moi badik. Kontrasango delako hori. Izigarri untsa. Eta biziki ongi joan zen aizkoa. Bai. Eta junt xarea babestera joan zen. Baina Baina. eskuin aldean tiratu du pilota hori justuki. Are, himetzu, hoita Are, zorzi. libreko xarean, guri begira. Maritxu Are, gaidez. aire. Pelota eder, lore berriz. Ainak. Hane, Magi, ezke. Ezkoak elkitzen. Berriz, Are, Magi, lore. Maitxu, erdian usten. Ajotzen, ainak. Badu Magikoi. Ederki. Oneratua. Are, Pilota eder pelota bat. ederra, bai. Tiboa. Maritxu. Taula. Taulan, bi pumpe errebot giberin ez dutzeko sartzen. Baina falta. Eta, bai. Agian Bai, bazuen aukera hori ere. Bon, Bida. badu zinez ezker biziki segur bat Uste dit pausa galte ginen. Magi Goienetxek ezker biziki segur jadu. Bai. Baina
erabaki izan du justik egebotean hartzea pilota hori. Bai. Eta beraz, ogoita beratzigarren tantua Arbonak entzat. Pausa hoi behar zen hartu, ne ustez. Pausa hoi behar zen hartu eta aizkoa iturino eta Maritxu Uzet txapele. Erraiten alduk bide honin partitu ikiela. Baina bide bat. Bide bat da. Puntaraino iritsi arte. Ikusiko nola sartuko dien azken hamarkada hortan. Ikusiko nola ihartokiko dien Aina Oronoz eta Mari Goienetxek. Gai izaten aldien aragiteko ikusiko hoikoro. Anartien bilaka itxasuko bilaka trinketuntan gia. Bilaka trinketia? Balaki barkatu. Parka. Eta itxasiak bat dut kantin, ordin hobe dut kasu eginik zera aiten dutan. Trinket berri hau. Trinket zinez edera eta iparik Euskal Herriko goma betezko finalak dutugu jarraikitzen egun eta bihar hartaziko dugu hamar eterdita egoiti begazte hoik horro aiko diela beste egun aldi eder bat heben itxasun egun bezalakoa balin bada zinez goxo ikusten duzie lehen maileko partida hau ez dela urgentuik arresti hontan partida luze eta ederak izan dutugu eta jarraikitzen dira heben. Eta ni itxasuarra izanki jaiten aldizuet iten zuela aspaldi ez ginela hainbeste jende ikusi partida baten begiratzen trinkete untan. Are esko iturino. Are, Mari. Goienetxek ekarten, pelota hoi. Eskuin aldean, Maritxuk tinkatzen eta defentsan hor da haina. Bi, egebotean, hor da. Hor da Mari. Eta bizikita hola, poit bat ekartzen ere. Are, berriz Mari. Paret eginen, bi pumpeta holan eta pelota edera Maritxuentako. Eta bera ere, ateratzen du hain jauk. Are aizko. Ezkertinkatzen dibena Mari hor da. Are aizko. Pumpe bat taulan gainen Marik eskuinaz. Kaiko di pelota hoi. Taulan pumpe bat. Maritxu Uzet. Taulan pumpe bat. Botetik lana erditan izten di pelota hoi. Eta pumpe bat. Eta ezkerra eskutuko da. Bai, ezkerretik ezkerra paret. Eta Maritxu tiatzen du. Eta hor zen aina. Eta bai, eta Messi du zenta defentsa edera. Bai, zenta defentsa zinez edera. Eta bimujo hori kristoen abiadurarekin mantzen Maritxu Uzetek. Eta erasoa kontratu du eta eskuin aldean moztu du. Kusten da baita ezpada, erasoa hutsa egiten bada, pelota parrekuak baliatzen dira beti pelota maila hortan. Eta hogei gehena erdilanak eginik spukeko pareak. Lore sake hoi, Aina Oronozek. Maritxu pumpe bat. Usten du taulan. Ezkerrez, paret. Aiz jorentzat. Ez, Maritxu sartzen da. Taula berriz edek bat emaiteko. Eta ezkerrez ahotzen. Egilean usten. Marik. Pumpe bat. Bai, gainen, falta pilota hori. Ez banizuke, jatxalentan, lehen falta du Maritxu Xapret. Ez bani bada lehena. Ez dik lehena, bena guti egindik, Guti, zinez guti egindik, eta gitzen duke hobener. Bai. Gana hirik gentiak diela. Hori. Segur. Ara, pumpe bat taulan gainen eta Maritxuk ekartzen. Taula bizikidek batekin gainera. Mari Goienetx. Pumpe bat. Maritxu. Berriz ere pumpe bat. Are, xareari begira. Ateratzen du pilota hori. Paret. Bariatzen du. Pioterek bat berriz maientzat. Eskin motza. Edera. Eta bai. Pausatzen eskin aldean. Hor da, Mari. Ez du eskin motza hartzen, baina Maritxu jajotzen du, eta ere sartu behar da. Aizkoak defentsan. Mozten du Aina Oronozek eta erribotean, Maritxu ateratzen du. Ale, espartako edera. Zangotan. Eta ezin, eta bai. Ezin ekai hoi Marik. Eta Arbonarrak Arbonarentzat barkatu. Azken amarkadan sartzen ari gira. Partida hontan. Oida. Ezkoa iturino abiatuko da ezkerreko aldetik, beti bergunetik esakatzeat. Sai haibuz.
Ainak ezin bildu. Bos gerrena, aizkoa iturinoentako. Xakez horreke eragina badu prefosta. Eta bai, bos xake bali madira. Haida. Eta beste aldean, zagitzen badu diren, bi ainaren zat. Hori eragina badu. Are, Maritxu defentsan, erdian usten du pilotari, baina Maritxu, magik, baliatzen du, xarea, ez, iskina ongitzen du. Eta, hor da, behiz, Maritxu. Taula luze bat. Haida, ez da sekura fini Maritxuiki, ustelik tanto eginik dela eta... Entzat, defentsan aizkoa. Magi taula luze bat, eta luze egin, eta edek bat. Ederra elkiko da pelota hoi. Xarea. Eskuinaldean, baina gaizki plantatu bazin eskuinaldean tiatzeko. Bere gibilean hartu du pilota hori, eta ez puntan. Hauz ez dia amor emaiten hasten berdik. Ez da behar. Beti aizago da, ebentik erraitia. Prefosta bena. Hale, ezkoa iturino abiatzen da. Saia ibuzena, aina okonoz. Hala, parkamena galtegitea junen da prefosta aina, bera. Bai, hori. Prefosta ez du nahita egin, Ez du nahita egin. Etzi nahik zauritu aizkoa. Hale, zilua handitzen nahi da. Bat, eta behar da sartu bai. Kuntsamari. Hale, pelota eder Maritxuentak. Pumpe bat, da magik, bai, ataratzen du. Paret. Maritxu taula luze bat. Eta egebotean, ekarriko du pumpe batekin. Magik lastejan itxegiten du. Taula luze bat behiz, eta ezkerrez mozten du iskimotza. Ezkoak da, ez da lehen txartu baina. Iskin eta bai. Ara ere. Etxia jorten nahi da. Tiratzen du. Etxia jorten nahi da, erakuntza, senpereko aldin, Maliuski. 34 eta 21. Bai. Are, lotu behar dira oraindik. Partida behar arte, ez baita sekulan bukatua. Maritxu, aire aina okonozek, opari bat. Xareari buruz bai. Hojinda jarrekin eta abiadorekin tortzen zen pilota hori. Ez du lortzen, naiz eta bere gaitasunetan den ez, pilota hori ateratzen maginen partetik, baina... Hoida, gehoa... Goita amabosto, goita bat. Arbonarrak ez die, deuze beste mendu koik egiten, defentsa nahi dia ez die faltaik egiten, eta bestik parekoak bai behartzen dutie falta egiteat. Aizko... Taura luze bat, luze egi gainera. Edera elkiko da, tiatuko du marrik, ez? Erdian uzi aldiz. Eskuinan etiatzen, baina Maritxuk. Bai, hor. Hor baitzen, haina hor ez dakit entzun duzuen, baina bere buruari kisatzen, zeren eta eskin motza zilo unkidu, eta pilota edek bat etorri zaio, baina utxegin upalan ahunt. Beraz, ara, kesatu da, zeren eta justu antzineko tantoan bat besteari motibatu dira. Eta ara, are, pumpe bat, eta irez, magiko bienetx. Aire sartzen da. Eta ezkerrez. Rebotean izanen dugu magi eta taula bat. Pumpe bat. Maritxu. Eta aina paret. Heben txaian sartzen da. Ez. Ez da sartzen, baina aina txararen iskina. Motivazioa mini bat. Eta beraz... Ogoita bi. Eta ogoita amasei emaitzaletik. Bai beretik dira eta bautelan, baina... Bi pilotarik biziki onak eta trebe dira eta beraz ahunt ere haien gaitasunetan da pilota horren ateratzea. Hala. Bai, eltu bada elkibide bat da, heben eskuineko pareta honekin lore. Bai, lehen xakea ikusten dugu eskuineko paretatik, hor gainaren partetik. Zinez, gehiago eskuskan ikusten dugu, eskuineko paretarekin txakatzen. Eskuskan edo goma hutsunetan. Edo goma hutsunetan, baina goma betean gutitan. Hausaian ez da jartzen. Are. Pumpe bat, eta magi, ekarriko du pilota edek bat. Eta ez du kausitzen. Eskoen hutsa. Bena ez tipak. Biziki fite heldu, ezker galdean, bai biziki hori katua zen. Ezen biziki fite heldu, baliatzen alzen pilota hori justuki aizkoa iturinak, baina ebe ez du lortu justuki. Bai, geho aizkoak ez dik akatsan itxegine partida juntan ordin ba. Abantzua bide bat, eranen diagu ere. Parkatzen joagu. Eta oneratzen berriz.
Aina punpasare, eta ateratzen du, paret, eskuinaldean. Maritxo, kinkatzen, eta aire, Aina, eskuinaldean uzten du pilota hori. Mirentxu gaixua. Burua itzultzen ari zako. Bai. Are pareta. Aire, Aina, gibereko sarean, sartuko da? Ez da sartzen mena berdin, are! Baina emaitza berdina da, tantoa. Hogeita bost garen tantoa. Eta hogeita amasei. Aina, Ojonoz eta Mariko Jenetxentzat. Are, hogeita bost eta hogeita amasei. Are, beti hor dira eta hor erakusten dute. Ez dira amore emanen. Lau pilotari, bi senpertak oiek. Hoi da. Eia, Aina Oronoz, erditik. Erditan. Maritxu gai sartzen. Aina berriz sailat buz, ez da sartzen, mena. Jamaiten hatzina izkoak pelota hai. Bena ezin, eta guai berriz hamar puntuen deskarta ikusi. Kasuen morala jitena halda. Eta ez dakit zer bai iskan malgu ikusiute itzultzen esake hortatik Aina Ojonoz, baina ez dakit zer gira? Mindin bait, are. Baina gurja da Aina Ojonozek, hori segur. Are, sake ziurrena. Eta berriz, 10 tantoko desberdintasunarekin heldu dira, ez beratzi barkatu, 27 eta 36. Haida, koloea mini bat hartzen nahi da emaitza hoi. Are. Zekien menxuik henen, zabraldi bat. Hor dia, txempertar. Gibereko sareari begira. Eta Airez, Maritxu. Mari, pumpe bat eta gero. Maritxu, taula biziki polit bat kausitzen du. Zendik. Are. Berriz taula biziki luze bat. Pik ez. Eta Airez sartzen doa. Ajotzen. Taparet. Kajiko du. Boa. Bai. Kajidu doi. Doazkatzen da gainera, baina... Bai, zentako. Parkatzen da zenta Ainak buia apaltu du, pelota hoi apalo gabeitzen. Bai. Nik uste nin magazpila joan zera, bena batez. Eta, ara, tantua egin du Maritxu zetek. Are, aizkoa. Aina Ojonozek aizkoiturinoren sakari erasoa saiatu da emaiten. Biziki gina zen, Egezki, ideia izigarri una zen, Bai, baina ez du kausitu. Are, Aina. Bimuju, egebot. Eta iskin motz. Izigarri edera, ara. Bai, magik alegin zen, pilota hori. Beharrik tantu egindik. Esatuko zigun, bestera magi. Eta normal. Eta normal den bezala. Oita sortzi, oita emez sortzi, emaitza aldetik. Ari gira, beti senpertarrak giberetik emaitzan, eta uste dute partia bukara arte hola ibiliko dira. Baina, are, zinez tanto, biziki poita ikusten ari gira. Are, behiz, magi, pumpalaster. Are, magi baina taula. Parat. Iskina, ukitzen du. Airez, ez da sartu. Bimuju, paleta, aizkoa. Aizkoa sarean bekira biziki ongi jo zuen, bainan eskuinaldean biziki ongi tiratzen du Aina Ojonozek. Beherten zuen partida lehen aldikotz. Ejan duzun bezala, antzineko partidan ikusi dugun bezala lurra zaldun bide lortzen. Orain Aina Ojonoz lortzen du berdin, baina goi maila go batean egia ejan, Estantzi behar hori ere. Are, Aina Ojonoz, botean, sarean, ateratzen. Taula, edek bat. Ege botean. Eta taula, edek bat erantzuteko. Ezkigez. Maitxu. Paretz. Ajotzen. Ege botean. Abantxuek haidu hori bai. Burkatu zine behiz. Bai. Bena oita amargerena. Spuk. Eta haiek ere, egiten aldugu haintzat, ez den pentsatu haintzinago, baina azken amarkadan sartzen nahi dira. Egan nahi du, ez dakikura, ez digula deuze ezagutzen eta hobe. Eta hobe. Hori du.
pilota partida baten. Shahma. Hoi da. Are. Aina, eskerrez, ateratzen du. Aizkoa, taula. Ale, Mari. Eskerrez, Magik, mujua saiatzen hartzen. Baina. Aizkoa xuxen. Aldiuntan, bai, mujua hartu du. Defentsan. Ale, aina. Are, pilota eder bat, Magientzat. Altsatzen, sareari buruz. Ekartzen du. Aina karrutzen. Izigarri Ebotean. Izigarri ederki jodu. Izigarri, ez da balio bortxatzia, horren egiteak zinez balio du. Eta ez du balio bortxatzea bere besoa duzulaik ere. Egia da hoi, bai? Hori ere laguntzen du, gibereko sareari, gibereko sarearekin jokatzea. Ale, hoita hamek, hoita hamazortzi, zentak ez. Hoita hamazortzi do, hoita bedeatzuna. Zentak ez. Ale, bara. Bere bigarren aldia da, ezkerren aldean. Hor, bere behiz da buruak. Erranduk. Eldu direnak, erdi finalarenak. Eta azken kantoa. Aizkoa iturinen azken botia. Erraiten alda atxalde untan, partida untako zinez aktore. Aktore kristonak izan direra. Bai. Eta bereziki Mirentxu da badi. Eta bai, eta Mirentxu, bai. Txalo, Mirentxu. Zer itzateke pilota partida bat, epailerik gabe. Eta bai. Gu askotan eta aski jaiten. Txalotzen aldituk, bai. Txalotzen aldira lau pilotariak baita epailea. Zinez, bai. Zinez, lau pilotariak partida polit bat eskaini baitigute. Epaileak lasterka politak eskaini baitigu. Eta zinez partida eder bat izan dugu, baina abantaila hartu zuten partida estapenetik. Bai. Eta... Arbonajak eta emaitzaren giberetik jokatute partida hori senpertarrak, eta ez dute lortu behiz etortzea emaitzara. Domaia zen eta momentu bat 15 puntu abantaila zuten Arbonajak, eta lotu dira lan egin dute behiz lotzeko emaitzara. Lortu, sartu dira azken hamarkada nahiak ere, baina azkenean, zinez, ni emaitza naiz eta zinez azken hamarkadan sartu dira, pixkat gogo jartzen behitotara ere, Mexikoluka 35 iristen. Tango nuke, ezakit zer jozuntzuk. Bai, emaitza enbat bortitzaduk bena. Egun uste dut lehen maila hontan, faltak gutienik egin din pariak diela jabazi hor dira. Hori da. Nik xantzadiat pelota bat hartzunin, badiagu trebazale ezinez berezitu eta azkar bat, Stefan agurtzen diat. Haik eraitenik haurer eta gazter, beti eraitenik ez faltaik egin, lehenik. Tanto bat jaik itzen duk eta ondotik trenkatzen edo ez. Behardik parekua bortxatu edo behartu falta egiteat, prefosta. Eta hor, ikusi diak Arbonajak bat arzuneko bai Aizkoa eta Maritxuk. Hoi izigarri untsa intelegatu diela. Hori... Maritxu esperientzia handiko jokulaia duk, Eran behardik. Mari gazte duk, gazteni, eta bon... Ainak ere ez da entzat? Aina ez da zaharra ez, eta bon, Aizkoa zieder bat duk, eta Maritxu zuhainaen kantin zorituko eta handituko duk prefosta. Bena, Aina eta Marik badie geho izigarria bai. Hori, segur da. Zinez partida eder bat eskaini digute lau pilotariak. Erten zen bezala, justu haintzin Ostibarreko entrenatzaile hori, justuki, Stefan, erten bezala. Gu itxasun badu ere bat plaza lasoan nahi dena. Beti bat gehiago erten duena, beti bat gehiago eta beti bat gehiago. Eta azkena emaiten duena ona pilota hori, berak du tantoa azkenean. Eta ikusi izan da, bai Aizkoa eta bai Maritxuen lasterketak hori erakutsi dute, borrokatu ja pilozak guzitan eta pilota batzuk zirenak erresak ateratzeko. Lortu dituzte ateratzen, sinetxi baitute. Eta horretan izan dute agian haien abantailtsoa. Geo egun erranduk ederki, spukeko entako beharzian tantua trenkatu. Zenta, jarniazte mazien edo iraunazte mazien tiantua, ebe Arbonarek tiatzen zielaik tantu egiten zien bai. Hori da. Hori meharzia heltu badal jaburtu bena, ez diek hausitu horaduk, egunku horaduk. Bai, frantziako egientziak eta bedagun urtin
pentsatzen dira eta ikusiko ditugula. Maritxuk ez dikiktu egan usten zira. Ez dut ustez. Hala, Amaia etxelekuk utzi zian eta agurtzen diagu, Amaia agur beho bat, zenta Maritxuiki titulu handana bat edo herroka bat. Jabazitik, bai aizko du kasten Maritxuiki, beraz... Bai izan lehen mailan eta Iparraldeko batzordeako txapelketan, bai Frantziako txapelketan, baita internazional mailan. Eta erten zuen Maritxuk bere elkarrizketan, Amaia iritsi baino lehen Stefani Leizarekin txapelketa handana bat irabazizten internazional mailan, beraz bera ere akortzen aldugu gure pilotari ejanen dugu, ez dugu, bai jaiten aldugu oiak, garaian izan dira pilotari izigarri honak, eta gaur naiz eta emaitzan Gibelean gelditu direla Aina eta Magik, be jaiten alda Gibelean ere pusatzen dutela pilotari izigarri honak, bai gaur Aina eta Magi ikusiz, baita ere aintzineko partidan pentsatzen dut justuki 17 urteko jokolari hori bigarren maila irabazi duena gaur. Ara, pilota eta para goma betea badu etorkizuna, bera ere? Hoida, geho nik nahinik kale hiz txipi batean goma betea ipatzen baitugu baduk lanje izigarria Ego Ameriketaik horra behitzeik pala berri bat karbonoskoa nik eganen diat pelota mundian heben plus kalerian ez giela, andana bat bagiela ez alde bate, utz gue pala zurezkoa, utz gue pala egilik, prefosta, eta ikusten diak, holako partidak ikusten dukaraik izigarriko kirol edera dela edo disiplina dela pala goma betia eta utz ezaguzie hoi, othoi. Euskal Herrian sortu da pelota eta hebenko modalitatik utz othoi eta zurezko pala, hoi da, zurezko pala hoi, utz othoi ebai, hala mesu tipi hoi, irudi bajatu ez, zaitu moztu nahi, Xabi, baina zinez irudi biziki polit bat nahi nuke komentatu. Maikael Gezabal senbejo kristoin txapelduna izan dena ere, eta seguraski pilota partia hainitz jokatu dituena Maritxuren aurka, berak jo boneta jarri, eta zinez irudi hori haustean aipatzen ginoen bai Stefani Leiza, bai Stefani Leiza, bai Amaia Etxeleku, hor ere irudi zinez polita da, eta zinez Maritxu ikustea esperientzia duna hor goiko mailan, erten gioen joko garbian ere badira hor Baiona aldetik ere zahar batzuk ari direnak eta angelun ere, ez da dinaren afera pilota, kasu. Bo, Xabi, eskertzen zaitut zinez pilota partida bi horren komentatzea enekin, plazer bat izan da, mire esker bai Iparraldeko Federakuntzari aukera emaiteagatik, bai kanaldudeko teknikari ez, eta haiek gabe zer egingo genuke guk mikroaren Gibelean, eta bai publikoa zinez trinketa hori berotu duena. Beraz, mila esker, Xabi. Esker mila. Are, laster arte. Elketa da, eta hori zestapunta berbizteko uste dut egin behar dela, eta ez bakarrik zestapuntan, albalin bada bertze modalitateetan egin ere bai, eta elkarlan hori iparralde igualde, Frantzia edo herrialde guztiekin, uste dut beharrezkoa dela eta gauzon bat. Noain jaerai Kastilikan ator, Nafarrotikan, eta daramagu urte pintexente hona etortzen, gogotxu etortzen gara gainera, gure noaingo fronteko egutegian markatuta daukago asteburura etortzeko, jende asko etortzen da, familia asko etortzen da,
pentsatu asteburu honetan noaingo jaia direla eta hemen etorri gara 80 lagun. Bai, 13